Emango diogu hasiera 2024ko aurrekontuen udalbatzarrari. Badakizute puntu bakarreko udalbatzarra dugula eta enmendakinak ditugula. Eta, batzordean adostu zala nola egingo genuen debatea, ezta? Beraz, pausuz pausu jongo gera eta birgogoratzen jongo naiz zeintzuk izango diran txandak eta denborak. Beraz, 176. puntuari hasiera emango diogu, 2025 urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onesteko proposamena. Batzordearen proposamena da 2025 urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onestea. Sartuak dauden erakundetako bakoitzaren aurrekontuen zehatasunak azalduta. Dakizunez, batzordean onartu ziren zuzenketa batzuk, betan bidaldu zaizu zein zutire zuzenketa, beraz, agertzen den kuadroa ikusi behar da zuzenketa horiegaz aldatuko dela. Eta baita aldatu daiteke zuzenketaren bat onartzen bada gaurko batzar honetan. Orduan, lehenengo txanda izango dugu, bai? Osotariko zuzenketa daude, aurreko... Jongo naiz pausuz pausu, bale? Orduan, orain. Galdera bat ezakidalako, lehenengoan ez da aurrekontuen aurkezpena egiten eta gero txanda dira. Baina, utziko dira zute amaitzen nahetuna esan. Bale. Zuzenketak ditugu, bai, osotariko zuzenketak. Horren aurretik, hori esan behar nun, egingo dugu 5 minututako aurkezpena eta gero zuzenketa aurrekontu osoari egin zaion zuzenketara pasatuko gara. Bai Elkarrekin Podemosek eta bai Bilduk egin ditu zuzenketa horiek. Beraz, txanda horretan, proposamenaren osteko txandan izango dituzute 3 turno, lehenengo turnoak izango ditu 3 minutu, bai? Barkatu 10 minutu, bigarrenak 5 eta azkenekoak 3. 10, 5 eta 3. Horrela da, ezta? Ados, ulertute. Bale, eta ordena izango da, orain proposamena irakurriko dugu, eta gero ordena izango da, hasiko da Elkarrekin Podemos, Bildu, gero Partido Sozialista, Partido Popularra... Enpresako mediku bat sartzeaz gain. En el año 2025ean, Getxorako APO berria behin betiko onartuko dela aurre ikusten dugu. Ondoren, etxebizitza plan berria izango dugu. Horregatik, aurrekontu honek 3.150.000 euro gehigarri aurre ikusten ditu finantziaroki babesteko, finantza babesa emateko. Era berean, etxebizitzaren arloko diru laguntzen lerro berri bat sortzea jasotzen du. Zehazki, alokairua sustatzeko eta emantzipaziorako laguntzen lerroarekin batera 400.000 eurora iritsiko gara helburu horrekin, eta hau da, aurrekontua 160 handituko dugu, eta erabat finantzatuta dagoen arren, 25ean Erromoko belaunaldien arteko zentro berria inauguratuko da, adinekoentzako egoitza berria martxan jarrita. Eta zerbitzu hori funtsezkoa da, eta Bizkaiko Foru Aldundiak asko eskatzen du, eta Getxora ekarriko dugu. Horrekin batera, 40 zuzkidura bizitoki berriak inauguratuko ditugu gazten emantzipazioa errazteko. Getxoko hiri autobus berria gero eta gertuago dago, eta laster errealitate bat izango da, eta hortaz gozatu ahalko dugu. Aurtengo aurrekontuan jasota zegoen eta 25ekoan berriro agertzen da. Ezarri aurretik egin beharreko azterlanetan aurrera pausoak eman dira, baina errealitate bat izan dadin beharrezkoa da aurrekontuak osoko bilkuran onartzea, eta hala gertatuko da gobernatzen dugun bi alderdion eta oposizioko alderdi nagusiaren arteko akordioari esker. Akordio horrek udaleko 25 zinegotzietatik 18 biltzen ditu, hau da, Getxoko herritarren ordezkaritzaren 172. Hildo horretatik, Las Mercedes kaleko aparkaleku berriaren esleipenaren eta obraren lehen faseak sartzen dira aurrekontuan, eta aparkaleku horrek sarbiden banaketa dela eta areetara eta Erromora eramango du zerbitzua. Kudeaketa horretan Manuel Gainzaren erredua arrakastatsua errepikatuko dugu, udal diruarekin eraikiko baita eta ez kontzesionario baten bidez. Beste helburu garrantzitsu batzuen artean, 25eko aurrekontuak
1.585.000 euro biltzen ditugu udal osoaren etaren erakunde autonomoen eraldaketa digitalerako dakizuenez, proiektu honen guztizkoa 7 milioi eurora iritsiko da, baina inbertsio argia da kudeaketaren efizientzian, baita udal zerbitzuen erabiltzailearen ikuspegitik ere, eta lanaren antolamenduaren eta administrazio prozeduren ikuspegitik ere bai. Halaber, udal eraikinetako eraginkortasun energetikoarekin lotutako inbertsioetarako ere lekua dago, 450.000 euro erabiliko dira, Areetako Andres Isasi musika eskolaren aerotermia sistema bat instalatzeko edo, osoko bilkuretako moziotako batean onartutakoetarako ala nola, 150.000 euro inbertituko dira bihotz alai plaza estetikoki egokitzeko eta udalillerria hobetzeko. 300.000 euroko hasierako inbertsioarekin. Aurtengo urrian hasi da getxo kondakinen bilketa eta tratamendurako zerbitzuen esleipen berria, eta aurreko urteetan getxo kondakin guztiak alik eta gehien aprobetxatzeko egin ditugun inbertsioak fruituak ematen hasi dira horrela, bai ingurumenaren ikuspegitik, bai ikuspegi ekonomikotik. Eta ikusiko dugu, 25. urtean eta urrengoetan, Larraina Zubiko biole hortzeko, konpostatzeko eta ondakinek tratatzeko udalplantek aukera ematen dutela ondo bereizitako eta berreskuratutako ondakin zati bakoitzaren ehunekoa etengabe hobetzeak getxoko herritarrentzako zerbitzuaren kostu txikiagoa eragin dezan. Era berean, zuzenketak gehituz osoko bilkura honetara iristen den proposamenak honako hauek jasotzen ditu. 750.000 euro Iturribarriko udal partzelan eraikin berri bat egiteko, 1.200.000 euro Zubietasen kultura eta gizarte zentro berri bat eraikitzeko, zerbitzu batzuk barnean hartuta, eta aurreikusita dago 28an amaitzea eta diseinu prozesua 26tik aurrera egitea, eta 1.000.000 euro salsiduko 9 arrapaletako zenbait elementu hobetzeko, eta alik eta beren funtziona desaten bermatzeko. Horren urterako getxoko aurrekontua ekintzarik barrienak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna. Bien, buenos días Egun on guztioi. a todos y a todas. Bueno, desde Elkarrekin Podemos... Elkarrekin Podemosetik osoko zuzenketa aurkeztu dugu dakizuen bezala, aurrekontu honen aurrean, 25erako aurrekontuen aurrean. También el año pasado, Iaz gauza bera egin genuen. tiene que decir que Hala eta guztiz ere, esan behar da, abia puntu egoera desberdina da. Iaz, la negociación negoziazioa egon zen, y sincera por ambas partes, zintzoa izan zena bi aldeetatik. fue el esperado. Naiz eta amaiera espero genuena ez izan, zintzoa izan zen. Aurten ez da negoziaziorik egon gure taldearen eta udal gobernuaren artean. Izan ere, politikan zintzoak izan behar dugula uste dut. Aurrekontu honetan, egia esan, ez egoen benetako tarterik akordiora heltzeko. Por una sencilla razón, y es que Eta oso arrazoi simple bategatik da hori horrela. Hasierako zirriborrotik aurrekontu hau zuzenduta dago políticos del Pleno politikoki al partido alderdi popularrari. Bakarrik horri zuzendu zaio, aurrekontu hau jarraipen bat da, iazkoaren jarraipena alegia. no solo porque repita Eta ez soilik promesak errepikatzen dituelako, edo hitzak errepikatzen dituelako, iazko gauzak errepikatzen dituelako, soilik ez da jarraipen aurrekontu bat, getxo busa agertzen da, eta azterketa bat agertzen da errekaganeko lursailerako. Baina ez horregatik bakarrik. Horrez gain, del año pasado, bueno, o de toda esta legislatura, legegintzaldian zehar lortutako akordioak islatzen ditu. Hala, PSEek eta EAJak akordio desberdinak sinatu dituzte alderdi popularrarekin eta horiek islatzen dira. Horrez gain, aurrekontu honek gauzatzen du apo berria. los tres partidos habéis Hiru alderdien artean, itundu duzue apo hori, eta akats historiko bat egin duzue horrela gure udalerriarentzat hurrengo hamarkadarako. Eztabaidatu genuen bezala, apoa behin-behineko onartzeko osoko bilkuran, eta zifretan sartuta, bueno, hay que decir que no es un presupuesto esan beharra evidentemente dago aurrekontu hau ez dela handizalea, edo ez dela behar bezain handizalea gure ustez. a pesar de Aurrekontu honetan, que aumenta la egia da finantzazioa areagotzen dela udalerako, no se realiza una baina hori gora bera ez da apustu irmoa egiten zerbitzu publikoak indartzeko, herritarrei zuzendutakoak, noski. Eta gainera, azpiegitura batzuk oso lotuta daude herritarren bizimoduarekin eta auzoekin eta ez da inbertsiorik egiten horretarako. Gainera ez da konponbiderik proposatzen arazo nagusiak konpontzeko eta herritarren arazoak konpontzeko. Arazo horiek dira etxe bizitza falta eta gehiegizko presioak, eskola publikoaren abandonoak, klima aldaketaren aurkako borroka eta hiri ingurune osasuntsuagoak eta atseginagoak sortzea, gizarte larrialdia, baliabiderik eza sortzen duena eta harrera baliabiderik eza sortzen dituena eta desberdintasun
handiagoa eta matxismoaren eta LGTBI fobiaren igoera gure herrian ere bai. Por reducirlo en una frase, Esaldi bakar batean esatearren, aurrekontu hau, ojeras de caballo puesto, beta aurreko duna da, hau da, solo vea lo que se quiere ver y ez du ikusten ikusi beharrekoa, eta nahi duena besterik ez du ikusten, inguruko guztia, eta parteka joateagatik, eta partez parte asaltzeagatik, lehenik eta behin, etxe bizitzari buruz hitz egin nahiko nuke, hori delako, getxostarren kezka nagusietako bat, nola ez. otro año más este equipo Berriro ere, aurten, no nos ofrece gobernu taldeak ez du ezer proposatzen, ezer nabarmenik proposatzen etxe bizitzaren arazoari aurre egiteko. Hala, etxe bizitzarik garestienak dituzten herrien goiko postuetan gaude, eta gainera horregatik biztanleria galtzen ari gara. Etxe bizitza oso garestia delako, noski. a la vez Eta aldi berean, seguimos teniendo más de 800 viviendas 800 etxe bizitza baino gehiago ditugu utzik. sumar las Eta horiei gainera gehitu behar zaizkie 180 pisu turistiko. que no cumplen una función residencial. Horiek ez dute bizitoki funtzio bat betetzen eta gainera gehitu behar zaizkie beste pisu turistiko asko ilegalak direnak Declarados y eta horrela aitortu ez direnak eta ekintzarik egiten ez denik ematen du udal gobernua ez dagoela oso kezkatuta gai horrekin eta zer eskaintzen digute aurrekontu honetan etxe bizitzaren arazoari aurre egiteko. Ba, lehenik eta behin, nobedade bezala, lurzoru publikoaren salmenta, partzela bat salduko da, subvenciones para eta diru laguntzak emango dira errentarientzat edo maizterrentzat. Hori da, ideia nagusia etxe bizitzari aurre egiteko edo etxe bizitzaren arazoa konpontzeko. Aurreko ekitaldi batzuetan diru laguntzak genituen alokairua ordaintzeko eta askotan esan dugun bezala, en el bolsillo de los diru laguntza horiek errentariei zuzenduta daude, baina partxe bat ziren gutxienez bien y podían pagar el alquiler. alokairua ordaintze aldera, baina aurten zer ikusten dugu? Tuerka buelta bat ematen dela, beste bat, eta erreserbatzen direla 400.000 euro zuzenean emateko jabeei. Viviendas vacías sin sacarlas al mercado del alquiler. Alokairura ateratzen ez dituztenei emango zaizkie kopuru horiek eta nik galdera bat egin nahiko nuke, ez dakit gogoratzen duzuen. Bueno, te la sigue dando, ¿no? Aquellas Oraindik ere ematen dira agian, aberantzentzat ematen zituen diru laguntzak Ayuso andereak, más de 100.000 euros. 1.000 euro baino gehiagoko errentak dituzten pertsonek eskola pribatuak ordaindu ahal izateko. Ba hori da eredua, hori da, zuek aplikatzen duzuen eredua getxon. La cuestión de la Baina hori egiten duzu etxe bizitzaren eremuan eta oso erraza da galdera. que puede permitirse tener vacía una vivienda Etxe bizitza bat utzik eduki dezaken pertsona baten kasuan, ingresaría al mes alokairuan jartzekotan, incluso 1.000 euro lortzeko aukera izango luke, eta pertsona horrek benetan behar du diru laguntza? persona con esa renta necesita Errenta hori duen pertsona batek diru laguntza behar du? Benetan ari gara jabe txikiez? tener un piso. Nork eduki dezake pisu bat utzik? Pues bueno, yo creo que la pregunta se responde. Nik uste dut galdera berez erantzuten dela. Baina zuek pertsona horiei erreserbatzen dizkiezue 400.000 euro aurrekontu honetan, opari bat mateko, zuzenean oparitzeko beraiei diru hori. Entre estas medidas, pues bueno, volvemos a ver que no hay nada para intentar aplicar Ez dago ezer, la vivienda etxe bizitzaren kanona aplikatzeko utzik dauden etxe bizitzei edo etxe bizitzaren euskal dekretua siempre dicen que no. aplikatzeko, alabeharrezko alokairua aplikatzeko adibidez, ez diozue OHZ igo nahi utzik dauden etxe bizitzei, eta gainera ez duzuen nahi egoera aztertu tentsiodun txat zailkatzeko, eta guk zer uste dugu? Ba, guk uste dugu etxe bizitzaren eremuan esetzaren gobernua zaretela, esetz esaten diozuelako planteatzen den orori. Eta, bigarrenik, hezkuntzari buruz hitz egin nahiko nuke, nobedaderik ez dagoelako zentzu horretan. Hala, gure udalerriko eskola publikoak ahaztuta daude, erabat ahaztuta daude. Sé que me van a decir que este año Badakit esango duzuela, igo dela, 24an, 600.000 euro inguru izan ziren 23an, eta aurten 700.000 euro baino apur bat gehiago da. Igoera 122.000 eurokoa izan da, bai, hori ala da, 23tik 24rako epe honetan. ese aumento Zuentzat, igoera hori nahikoa bada, suficiente, pues bueno, ba beno. creo que no habría mucho Ba beno, más nik que uste hablar. dut hori dela esan dezakegun gauza Pero si bakarra. analizamos, Baina, se aumenta el- aztertzen badugu, se prevé gastar el zertan aurre ikusten den diru hori gastatzea, ba ikusten dugu 755.000 euro horietatik 500.000, milioi erdi, bideratuko direla segurtasun neurriak aplikatzeko zuteen aurka. Hau da, horiek derrigorrezkoak dira, eta bekuntzak dira besterik gabe 240.000 eurokoak. una cuantía, pues, Eta zenbateko hori, gure ustez, oso eskasa da, eta ez da nahikoa
ikusita zeintzuk diren egungo premiak gure taldearentzat, eskola publikoa defendatu behar da, hori delako eredurik inklusiboena, euskaldunena eta kalitatezkoa, eta beharrezkoagoa da gaur egun batez ere, gehiengo Eusko Legebiltzarreko pribatuaren aldeko joeren aurrean. Inbertsioa asko handitzen da aparkalekuetan. 1,6 milioi aparkaleku bat egiteko areetan. 5 milioi euro urrengo 3 urteetan. Areetan aparkaleku bat egiteko, hau da. Zuek eskola publikoetan baino gehiago inbertitzen duzue aparkalekuetan, eta hori da errealitatea. Black Mirroren kapitulu bat ematen du, baina zoritxarrez hori da udalerri honetako eta aurrekontu hauen egia. Eta kotxe bakoitzeko inbertsioa izango da, haur bakoitzeko inbertsioa baino handiagoa. Diru gehiago kotxentzat, eskolentzat baino. Eta etorkizuneko aparkalekua sari garen honetan, esan dezakegu zer klima aldaketari buruz. Zalantzarik gabe, neurri asko sustatzen dira, ibilgailu pribatua sustatzeko, eta noski hori oso obra aproposa da klima aldaketara egokitzeko, igorpenak murrizteko eta aire garbiaz gozatzeko. Ez da inbeste inbertitzen garraiobide publikoetan edo bidegorrietan. Ez dago ezer bidegorrietara zuzenduta aurrekontu hauetan. Ematen du horiak kutsatzen dutela nolabait. Ez da serioa aurrekontu honetan inbertsiorik ez egotea bidegorri berriak egiteko. Ez dago neurririk gainera energia eraginkortasunarekin lotuta, eraikin bakar batean dauden neurriak horri buruz. Ez dago ezer energia berriztagarriei buruz eta garraiobide publikoari dagokionez getxobusa dago, baina iazko partida bat errepikatzen da besterik gabe. Laburbilduz. Erantzukizun ariketa bat da osoko zuzenketa aurkeztea aurrekontu hauen aurrean, itzultzeko, batez ere aukera dagoelako beste zerbait egiteko, eta beste alderdi politiko batzuekin ituntzeko, baina batez ere beste lehentasun batzuekin egiteko. Bukatzera noa, etxebizitza eskolak, harrera sarea eta desberdintasunen aurkako borroka neurri gehiago eta ikuspegi feminista udal kudeaketan, merkataritza, toki merkataritza bizia, horiek izan beharko lirateke lehentasunak. Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bai, egunon. Teoriak dio aurrekontuak urtean gobernuak egin nahi duenaren isla direla, asmo politikoak aurrekontuetan gauzatzen direla beraz. Baina urtea daramagu salatzen gure ustez, udal gobernu honetarako aurrekontuak izapide bat besterik ez direla bere osotasunean betetzen, ez direla nahikoa sartzen eta ez dira benetako beharretara egokitzen. Eta batez ere jarraitasun kutsu arriskutsu batean egiten direla urtero. Hala ere, guretzako Euskal Herria Bilduk beti eman dizkia aurrekontuei behar duten garrantzia, beti egon gara hitz egiteko prez, baina egia da ere, guk negoziazio bati egiten diogunean ez dagoela gure asmoen artean, bat egitea era itxuan. Y lo que decimos es que cuando afrontamos una negociación, no afrontamos una negociación... Negoziazioari aurre egiten diogunean ez dugu ez gara ados agertzen ez gauden proiektuekin bat egiteko asmorik. Jakina, edozein negoziazio bakoitzaren errealitatetik abiatzen da, eta beharrezkoa da horretaz jabetzea. Errealitatearen printzipioaren egiaztapen horrek zehazten du malgutasun maila, eta helburua alde batera utzi gabe getxostarrentzat onuragarria den proiektu politikotzat hartzen dugunera hurbiltzea. Hala ere, onartu egin behar da, Elkarrekin Podemosek esan duen bezala, aurten ez dela girorik. Ez da girorik egon, batetik apoaren mehatzuak denak utzatzen duelako, eta bestetik, zergaitik ez esan, azken hilabetetan gobernu taldearen zenbait kidek ez dute giro horretarako lagundu. Eta bestalde, historiak ere bere pisua dauka, iazko negoziazio prozesua ikusi genuenez, guk gutxieneko baldintza batzuk jarrina izan genituen eta horretarako izan genuen lehenengo bilera bat urrian. Baldintza hauek horrela labur daitezke, laburbilduz, bestearen aitortza, proposamen guztiak idatzik egiteko beharra eta bilera horretik igortzea aztertzeko denbora nahikorekin, erantzuteko konpromisoa epe bat, erantzuna idatziz egiteko eta negoziaketarako epe zehatz bat. Unas propuestas que a nosotros nos parecen bastante razonables. Gure ustez, nahiko zentzuduna da proposamena korrela egitea, idatziz egitea proposamena, konpromisoa edukitzea erantzuteko, errespetuz tratatzea besteak, eta zentzuzko epeak esartzea. EAJ-ko ordezkariak onartezinak zirela esan zigun. Hala ere, ezin ukatu alde guztiak ginela egoeraren jabe, eta horrek nabarmen baldintzatu duela prozesua. Prozesua egon dela esan badezakegu. Urriko bilera hori eta gero horrekontue jaso genituenean beste bilera bat izan genuen.
Nuestra posición fue clara en la segunda reunión. El equipo de Gure jarrera argi izan zen. Gobernu taldeak botoak behar ditu eta gure proposamenak ezagutzen ditu. Eta ezagutzen ditu urtez urte ikusten ditugun hutsuneak eta gabeziak ez direlako zuzentzen. Beraz, gobernu taldeari dagokio proposamen bat egitea. EAJak eta PSEek kontrako jarrera zutenez eta proposamenak behin eta berriz eskatzen zizkigutenez, bilera hartan 3 proposamen zehatz egin genituen. Gure zuzenketetan ikusten direnak, utzik dauden etxebizitzak mobilizatzeko programa bat, etxebizitza utzen kanona, trantsizio energetikorako programa eta diru laguntza guztien 100% igoera jasotzen dituena. Eskaera horiek bitan kuantifikatu ditugu 2 milioitan, 2.800.000 eurotan. Eta giro horrek guztiak ez du negoziazio prozesua errazten, ezinbestekoa dena. Eta ezin dugu ez gabe utzi negoziazio asmorik ezagoelako. Guk uste genuen zaila zela, hori ere bai. Baina, horrez gain, hirugarren kidea gobernu taldean PP da, eta PPri dago zuzenduta aurrekontu hau Elkarrekin Podemosek esan bezala. Badiogu, gero aurrekontuak ikusi genituen gabeziak, akordiorako ahalmenak are urrutiago ikusi genituen. Lehen gabezia oso nabarmena da, etxe bizitza. Eta apoa kanpoan utzita ere, etxe bizitzak badauka zereginik, baina beti gaude berdinean, itxaroten. Ahora vamos a esperar a que se... Orain itxaroko dugu, apoa onartu arte, apoa onartzen denean, eta barluze bat, beti esaten da gauza berbera, eta esaten da, 160 igo direla diru laguntzak etxe bizitzarako, eta egia zein da. Egia da, emantzipaziorako laguntzak murriztu direla 120, hori da, egia. 250.000 eurotik 200.000 eurora, eta beste diru laguntza batzuk zeuden, saritzeko Eusko Jaurlaritzako bizigune programetarako atxikipenara. Eta hori egiten bada, besterik gabe, beste neurririk gabe, diru laguntzak izan beharrean etxebizitzarako, esan genezake espekulazio neurriak direla. Eta hori da, onartu ezin dugun zeozer, baina ez dago beste ezer etxebizitzarekin lotuta, ez dago beste ezer. Eta etxebizitzan ez dago ezebez, baina eske trantsizio energetikoan ez dago ezebez. Urteak daramatzagu eskatzen plangintza bat, eta esan zaigu plangintza badago, ez dago, etorriko dela, egongo dela, lehenengo izango dela eraginkortasun energetikoa, ez dugu oraindik plangintzarik ikusi. Hori bai, aurten esaten duzue musika eskolan Andres Isazin 400.000 euro jarriko dira geotermiarako eta horrekin nahikoa da. Ez da nahikoa. Ez da nahikoa. La transición energética no es un capricho que nos parezca a nosotros. Trantsizio energetikoa ez da apeta bat, ez da eskerrekoen kontu bat, denon premia bat, baizik. Eskuinekoen premia bat ere bai, eta trantsizio energetikoa udalak zuzendu behar du, eta udal honek trantsizio energetikoa egin behar du berariazko planekin, energia berriztagarriak sustatzeko eta beste plan batzuk abiaraziz, konpromiso barne hartuz, eta konpromisoa sustatuz herritarren artean. Eta horri buruz ez dago ezer aurrekontu hauetan, ez aurrekoetan, ez aurrekoetan. Tokiko ekonomia gauza bera, geratzen zaigu, oin PPrekin eginiko akordiaren ondoren badauz diru laguntza batzu sartuta, baina diru laguntza horiek ez dute tokiko ekonomia bultzatuko. Eta gure herriko tokiko ekonomiaren oinarria merkataritza da. Eta merkataritzaren egoera oso latza da. Eta egoera oso latz horretan, udalak hartu beharko luke lidertza eta aurrera egin. Eta ausardiaz, baina udala dago egon duta bere autokonplazentzia batean. Eta horrek ez garamatza inora. Eta ia aipatu dudala, PPrekin eginiko akordioa, onartu behar dugu, que el acuerdo nos ha sorprendido en algunas cosas. Harrigarri izan dela kontu batzuetan. Ez dauka mami handirik, baina mamietakoren bat onargarria da eta babestu dugu. Demagun, horren adibide dira, Teietzeko komunak. Guk ere proposatzen genituen eta jarraitzen dugu proposatzen. Edo Zubietaseko lokala. Hori onargarria da, baina ez gaude, autokarabanen aparkalekuaren alde lagalean bain nahi dugu, aparkaleku hori, bideragarritasuna aztertu nahi dugu, baina lagalea zaindu nahi badugu, nola emango ditugu bertara autokarabanak. Eta are gutxiago, esatea, Ereagatatxo Mintzu bitartean, gune batzuk ez direla erabiltzen eta hobedela autoek aparkatzea. Horiek dire berdeguneak, aztertzen badugu. Guk ez dugu auto gehiago eraman nahi Ereagara, atera nahi ditugu, autoak Ereagatik. Beraz, begibistakoa den bezala ezin dugu hori onartu eta esandakoa. Akordio asko lortu dira, eta bai, akordio batzuk daude hemen, gure ustez. Akordioaren menpe egon behar ez liratekeenak. Udal kudeaketaren eraginkortasunaren emaitza izan beharko lirateke. Arrapalen konponketa askotan eskatu da, eta orain akordioa dela ematen du. Eta beste gauza batzuk daude, rugbiko gradak, armaiak, fadurako armaiak, rugby zelaian proiektu hori, luzetik dator, urrunetik dator,
Eta erakutsi dira da gure jarrerak eta norberak nahi duen bezala plantea dezake aurrekontua edo aurrekontuak nahieran aurkez daitezke, baina makiaje asko dago aurrekontu hauetan. Ez dago esebez, egindako akordioan ez dago esebez, eta, gero dago, zer bozkatu daiteken eta zer ezin daiteken bozkatu. No se puede proponer rescindir un contrato de privatización. Ezin da proposatu zerbitzuak privatizatzeko kontratu bat bertan bera utzi udalak esaten duelako, baina ereduak oso desberdinak dira. Zuek privatizatu nahi dituzue zerbitzuak pribatuki eman, eta guk zerbitzuak publikoki eman nahi ditugu. Eta ez diguzue aukerarik ematen horretarako. Horregatik, ez diguzue aukerarik ematen udal soldatak mugatzeko kargu politikoenak eta konfiantzazko karguenak. 20% mugatu nahi ditugu, ez daude bat ere gaizki, ez da murriztuta ere. Eta horrela diru gehiago izango genuke, baina hori ere ezin da bozkatu. Osoko bilkuraren erabaki batek ezin duelako osoko bilkuraren erabaki bat aldatu, baldin eta zuei interesatzen ez bazaizue. Ezaugarri nagusiak dira gabeziak, batez ere. Ez da horren beste aurrekontuetan esango dena egingo dena, baizik eta egingo ez dana, eta urtez urte egiten ez dana. Osea, aurrekontu hauek ez dira egokitzen gaur egungo egoerara, ez da getxostarren beharretara. Aurrekontuak dira, jarraitasun hutsa, eta oso agerian geratzen da jarraitasuna egin den aurkezpenean. Osea, lo bueno de los presupuestos es... Aurrekontuen honena da, akordioak beteko direla, 24an, bete zinenak beteko direla. Getxobus izango dugula, ikusiko dugu, egi bihurtzen den, eta klaro, ez daten digute, aurrekontuak gizarte kohesioko plazak barne hartzen dituela, baita udaltzainenak ere. Hombre, haizu, onartzen badituzu, sartu beharko dira, ezta? Edo soldatarik ez diezue ordainduko. Meseetako aparkalekua Manuel Gainzaren ereduari jarraiki ados gaude. Manuel Gainzako eredua hobe daiteke, baina gogorarazi behar da, EAJ tematuta zegoela kudeaketa egitearekin privatizazioaren bidez. Eta guk eskatu genien aldaketa hori egiteko eta konpostaje planta, aipatzen da, berandu dator, konpostaje planta, eta gainera EH Bildurekin lortutako akordio batera emaitza da, bide batez. Eta Iturribarrin, ez dakit zertaz ari diren. Aurrekontuan jartzen du adinekoen txako zentro bat dela, baina zuzkidura logelak direla esaten da, beraz, zehaztu gabe ez dakigu esaten ados gauden edo ez. Eta, esan den bezala, 5 milioi euro badaude, 3 urteetan aparkaleku bat egiteko, galdera da. Zergatik ez daude 5 milioi etxe bizitzak egiteko, eskerrik asko. Diaz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon. Bueno, todos sabemos... Denok dakigu, aurrekontuen onespena ekitaldi bakoitzean mugarri bat dela. Funtsezko mugarria da, agintaldi bakoitzerako tokiko udalbatzentzat, erakundentzat eta administrazio guztientzat. Izan ere, aurrekontuak tresna dira zerbitzuak finkatzeko eta inbertsio berriak egiteko. Zalantzarik gabe lagungarriak direnak, herritarren premiei erantzuteko. Agintaldi honetan, 23-27, ezin dugu ahaztu, herritarrek ez dutela gehiengo absoluturik eman, hau da, inork ez du gehiengorik. Hortaz, herritarrek argi eta garbi esan digute, bidea akordioa dela aurrera egiteko. Desberdinen arteko akordioa da bidea herritarren ustez, eta herritarren agindu horri jarraiki beti lan egin dugu akordioak bilatzeko. Lehenik eta behin gobernu taldea osatzeko EAJ eta PSeren artean. Bigarrenik, legintzaldi plan bat ituntzeko. Eta hortik ateratzen dira, lehentasunezkotzat jo ditugun proiektu guztiak. Lehentasunezkoak dira, orainaldia eta etorkizuna hobetzeko getxon, eta horrez gain, berebizikoa da aurrekontua proposamenak egiteko, eta azkenean osoko bilkura honetako kiden 172 onartu dugu aurrekontua, 25 zinegotzi gaude hemen, eta 18 onartu dugu aurrekontu hau. Akordio honi esker, aukera izango dugu proiektu estrategikoak sustatzeko, gakoak direnak gure udalerriak garatzeko, ongizate hobetzeko pertsonen artean eta gehienak jasota zeuden gobernu taldearen legegintzaldi planean. Horrez gain, nabarmendu behar dugu, aurrekontu hauek zifrarik altuenak dituztela. Gaur egun errekorra lortu da. 127 milioi euroak gainditu direlako eta 6 igo delako 24arekin alderatuta. Eta hori guztia getxostarren premiei erantzuteko, saltokiei erantzuteko eta elkarteen premiei erantzuteko. Beraz, diru sarrerako betzen dira, areagotzen dira, eta jarduketak zehazteko, aurrekontuarekin egikarituko diren jarduerak zehazteko, garrantzitsua da jakitea nola lortzen ditugun funts horiek, jarduketa horiek abian jartzeko. Funtsean,
udalkutzak bere ekarpenak gainditu ditu eta hori lotuta dago herrialdearen egoera onarekin, horrek bilketa areagotzen duelako, baina ez hori bakarrik. Hazkunde horrek islatzen du, herritarrek gehiago erabiltzen dituztela udal zerbitzuak, gizartearen, kulturaren, kirolaren eremuetan besteak beste eta horrek, jarduerek sortutako diru sarrerak areagotzen ditu eta horrek erakusten du zerbitzuak hobetu direla, zentzu horretan eskaintza hobea dela eta hortaz gehiago erabiltzen direla. Gainera, garrantzitsua da nabarmentzea, udal gobernuak gaitasuna areagotu duela produktu finalak saltzeko. Hau da, bildutako hondakinak berrabiltzen dira, eta hori egiten da bilketa eta tratamendu zerbitzu berriari esker. Contribuyendo también así. Horrela, laguntzen dugu nolabait jasangarritasun finantzarioa bermatzen diru sarrerak sortzeko eta horrez gain jasangarritasun hobea lortzen dugu ingurumenaren aldetik. Hondakin bilketari erreparatuz gero horrek dirua balio duelako. Eta horrela egon gaitezke abanguardian ingurumenaren babesari begira. Horrela, onura bikoitza egiten diogu herritargoari. Eta gero aurrekontu gehiago izango dugu, zerbitzu publikoak hobetzeko. Bide honetik goaz, immigrazioaren helburua lortzeko. 65% para el año 30. Eta horrela helburu beteko ditugu 2035 urtera begira gainera, hondakin bilketaren tasak hobetu behar ditugu getxon, kostuan murriztuz. Eta neurri handiagoan edo txikiagoan udalerri guztietan gertatzen ari den zerbaita. Europako direktiba bat dagoelako gainera behartzen dituena udalak tasako betzera eta konpentsatzera. Ikusten ari gara gainera zelan bilketa tasa hauek gora egingo duten eta benetan kuriosoa da zuen proposamenetan kontutan ezartzea datu hauek. Jarduera espezifikoei erreparatuz gero, goazen ekintza konkreto nagusiak aipatzera. Zerbitzuen kontsolidazioa herritarrentzako kostu gehiagorik ekarri gabe. Inbertsioak egingo ditugu zaintza publikoak hobetzeko eta plaza gehiago utziko ditugu baliabide desberdinetarako. Eta inbertsioak egingo ditugu eraikinak hobetzeko tutoretzapeko apartamentuak bertan daudenean. Gainera, etxez-etxeko laguntza zerbitzuak hobetuko ditugu, inbertsioak egingo ditugu mugikortasuna hobetzeko, eta aparkamenturako baita ere, inbertsio garrantzitsuak digitalizazioan eta beste askotan eta horrela hobetuko ditugu beste hainbat gauza. Inbertsioak egitura municipaletan, proiektu energetikoetan, inbertsio handiak egingo ditugu zentzu horretan, diru laguntza gehiago emango ditugu merkataritza sarerako eta hirugarren sektore sozialeko horretarako, eragiletarako eta oso konpromiso garrantzitsu hartuko dugu irisgarritasunarekin. Zentzu horretan, guk uste dugu mugikortasuna hobetu ahal izatea ezinbestekoa dela. Eta horrela adineko pertsonentzako oztopoak, mugikortasun murriztua dutenentzakoak eta hobetuko ditugu. Eta 1.700.000 euro bideratuko ditugu arrapalako betzera. Bidezabal behe aldeko arrapala kontutan hartuta baita ere. Hala, 9 arrapalako betuko ditugu, Salzidukoa tartean, eta azterlan bat egingo dugu foru kalean arrapala batzu jartzeko aukera aztertzeko. Hori guztia, udalerri guztiko arrapala mekanikoak hobetzeko konpromisoa ere kontutan hartuta. Gainera, Ereagako igogailua konpontzeko edo betzeko 150.000 euro bideratuko ditugu. Bestalde, bizilagunentzako mugikortasuna hobetu nahi dugu. Eta 2024 osoan erakutsitako konpromisoa mantenduko dugu mesedetako kalean parkina egiteko. Beste hainbatetan esan izan dugun bezala,
precios públicos. accesibles Prezio publikoak jarriko ditugu titulartasun municipaleko aparkalekuetan eta gainera neurri arrakastatsuak hartu ditugu jada eta Manuel Gaintzaren adibidea daukagu horren isla. Eta aurreko ekitaldietan hartutako erabakiak ere mantenduko ditugu PSE, EAJ Alderdi Popularrarekin batera hartutako erabakiak. 15 plaza ere jarri dira karga elektrikorako, electrificación de nuestra flota de vehículos. gure bilgailu flotaren elektrifikazioari mesede egiteko. Mostramos un compromiso con la movilidad Konpromisoa erakutsi dugu mugikortasun jasangarriarekiko. urbana municipal. Todos los grupos. Es verdad que nos Talde guztiok egia da, osoko bilkura honetan erakutsi izan dugula hiri autobusa jartzeko que acaba del que se han iniciado estudios itinerarios eta azterlanak eta ibilbide azterketak egin ditugu eta jada lehenengo probak jarri nahi ditugu martxan ziur gaude. a la movilidad sostenible y que Ekarpen garrantzitsua izango dela mugikortasun jasangarrirako eta de movilidad. metrotik urrunen dauden eremua konektatzeko lagunduko digula. Markesinen instalazioa ere hortxe daukagu. Equipamiento. Objetivo prioritario, transformación Lehentasunezko helburu bat daukagu baita ere eraldaketa digitala. Inbertsio garrantzitsuak egingo ditugu zentzu horretan, €1.000.000 kontu garrantzitsuetarako. pero que son fundamentales. Ezinbestekoa da garapenerako eta bizikalitatea bermatzeko. Simplificación, rediseño Eta simplifikazioa egingo dugu prozedura administratiboetan. electrónica con el objetivo de facilitar nuestra ciudadanía. Eta azken finean hau guztia egingo dugu administrazioarekiko harremana errazteko, eraginkortasuna hobetzeko eta tramitazio epeak hobetzeko. Inbertsioak egiten jarraituko dugu etxe bizitza arloan, hala, €1.000.000 gorako aurrekontua daukagu eta guk uste dugu inbertsio horrekin jarraituko dugula 2026 eta 2027an batez ere kontutan izan da APOA behinbetiko onetsiko dugula denbora gutxi barru 2025 ekitaldi honetan. Eta horrela etxe bizitza babestu gehiago izango dugu gure udalerrian. Gainera, etxe bizitza pertsona gazteentzako alokairurako diru laguntzak mantenduko ditugu. Bildu proposatu zuen eredu hau eta Elkarrekin Podemosek esan digu gaurkoan Alderdi Popularraren eskutigoa zela, baina beste gauza batzutarako ez digute hori esaten. Hala ere berriro diogu etxe bizitza plan bat honetzi nahi dugula 2035era begira ere bai. Urbana, denbora. Eso. Amaitzen. Que ponga el foco en la vivienda de alquiler público. Horrela, alokairu publikoko etxe bizitzan emango diogu prioritatea. Que sin duda está dando muy Eta zalantzarik gabe Eusko Jaurlaritzaren ereduarekin jarraituko dugu oso emaitza onak ematen dituelako. Eta etxe bizitzaren prezioa getxon irisgarriagokin nahi du. Ari naiz abisatzen 45 eta 45etan 10 segundu edukitzeko amaitzeko. Bale? Eta gero bigarren abiso ematen dizuet. Andrea jauna. Eskerrik asko alkate Andrea. absoluta y rodillo del PNV y el Partido Socialista. EAJaren eta Alderdi Popularraren rodillo urteak izan ditugu eta Getxoko udal honek Y se reflejan las redes sociales y los medios de comunicación diversos. egindako lana edabidetan islatzen da. Getxo txukunen orain gutxi agertu da, zer egin den Sarriko Bason eta guztietan parte hartzen dia bai, baina inoiz baino kesa gehiago Del barrio de Sarrikobaso. Sarriko Basoren kasuan. Este presupuesto se intenta solucionar problemas de ese barrio. Aurrekontu honetan saiatu gara arazo hoie konpontzen, baina Alderdi Popularrak beti jartzen ditugu herritarrak partidisten gainetik. Errazagoa litzateke gobernu taldea ustea aurrekonturik gabe eta kritika bat egitea bere aktuazioaren inguruan, baina guk uste dugu Busca lo que une con los demás partidos y cree, gainerako alderdiekin batzen gaituztena bilatzen dugula. con la intención de volver a situar a Getxo donde siempre había estado. Horrela, situatu nahi dugu Getxo beti egon den lekuan. Ya en el 2024, Espainiako udalerririk onena izatea nahi dugu. de primeras, no se incrementaron las tasas e impuestos de 2024, como tampoco se van a 2024ko tasak ez ziren areagotu eta hurrengo urtean ere ez dira hala egingo. incrementar las tasas y los impuestos. Se pueden Izan ere Alderdi Popularratik badakigu mejoras en nuestro municipio. gauza asko be daitezkela gure udalerrian tasak igo gabe. San Nicolás, que estaban cedidas San Nikolaseko aparkalekua berreskuratu da, lagata zeuden plazak. antes de que finalice el año
Eta 2025 bukatu aurretik beste 25 plaza horiek izango ditugu Algorta erdigunean eta horrela gure bizilagunen oinarrizko beharrizan honi erantzungo diogu. Manuel Gainzako aparkalekua ere hori badaukagu Alderdi Popularraren akordio bati esker sortua. Hala, Algorta erdiguneko remodelazio obrarik handiena izan zen hori martxan izango dugu. Berriro ere pausoak ematen jarraitzen dugu guk nahi baino motelago. Eta, bueno, Getxo txukunek azken finean erakutsi digu baita ere gehiago egin daitezkela, baina pausoak ematen jarraituko dugu 2025era begira. 2024ko aurrekontuari aldean ere, Algorta ingurua ere lantzeko hobetu dugu 2025ko aurrekontuan. Bidezabalko eremuak erosi dira, arrapalak erosi dira, eta jada laster jartzea espero dugu. Eta espero dugu Pilarko aparkalekua ere erosita egotea ordurako. Era berean, gure itsasontzi tradizionala berreskuratzen dituen elkarteak laster espazio berri bat izango du bere lana modu duinean egiteko. Hala, 2024an balibide gehiago izan zituzten eremuak ere mantenduko ditugu aurrekontu akordio honen bitartez, 10 eragile ere izango ditugu kontutan, eta intervención, tan necesarios como eran. Era berean, eta hau ere esan beharra dago, gure txakur eta oroar maskotak izango ditugu kontutan, gure hondartzetan egon daitezen, neguan zehar. Eta sokorrizte lana bukatu ostean, uda ostean ere bai. Guk txakurra ditugun askorentzat lagungarria litzateke. Metroa lurperatzea. Lurperatze hori behar dugu, osorik lurperatzea. Hori alkate Andreak promestu zuen eta egin zen, baina argi utzi behar dugu metrorik gabeko herria izan nahi dugula. Eta hori gertatu ere, arte zarata zabatzeko neurriak hartu behar dira. Gure udalerrian. Foruetako aparkalekua baita ere, hiri autobusaren partida hortze daukagu erreserbatuta eta 2025an ikusten dugun. 2024ko aurrekontuan oinarriak ezarri ziren, Getxo izan zitezen, bizitzeko tokirik onenetako bat. Gure eguneroko errealitatea ere kontutan hartuta. Eta beste 35 ekintza planteatu ditugu, 35 milioi eurokoak eta hoiei esker Getxok aurrera egin ahalko du. Hoiek finantzatuko dira kreditu gehigarren bitartez, bihar eztabaidatuko dituguna eta diruzaintzako soberakinare gehituta. Pasaden urtean hasitako azpiegitura handiekin jarraituko dugu, hiri autobusa, forukaleko aparkalekua, eta hala, azpiegitura handiak eta txikiak ere atzeratzen joan direnak bukatuko ditugu. Mugikortasun arloko interbentzioak ere ja komentatu direnak hiri autobusen esate baterako aipatu beharra ditugu. Bidezabalko arrapala guztiak ere martxan jartzea nahi dugu. Eta hemen forukalean arrapala jartzeko azterlana egingo dugu eta arrapalak estaltzekoa baita ere. Horrela ikusiko dugu ea siniestrabilitatea murrizten den. Ez da mantentze lan hutsa. Hau da, 1,5 euroko erreserba bat egin behar dela gure bizilagunen mugikortasuna bermatzeko. Era berean, kontratu berrietarako udalerriko arrapalen mantentze lana bermatuko da. EH Bilduk eta Podemosek ekarpenak egin dituzte, baita ere, merkataritza arloan. Eta, aurrekontu honetan kontuten hartu behar dugu, Alderdi Popularraren
zenbait emendakin txartatu direla, getxo modarako esate baterako. Debe seguir teniendo relevancia tanto en Euskadi como en el resto de España. Eta azken finean hau bezalako ekitaldiek errelebantzia izaten jarraitu behar dute Espainian eta gainerako tokietan. Más para que puedan seguir desarrollándose líneas de actividad. Jarduera hildoak egite jarraitu nahi dugu gure merkatariak kesatu dira, pilo bat jente kesatu da, jarduera eskasa daudela. Eta gobernu talde honek aitortu duala dela eta partida handiagoa bideratuko dugu gure merkataritza sarera kreditu handiagoa izan dezaten. Gure merkatariek hala egin nahi badute gauza gehiago egiteko. Areetako aparkaleku berriaren kasuan horrek mesede egingo dio merkataritza sareari. Manuel Gainzak Algortari egin zion bezala ze. Geltokiko plazako aparkalekuak ere egin zuelako, udal liburutegi ingurukoak ere aparkalekuak lagunduko du. Hala, gure proposamen batzuk onartu dira, beste batzuk geratu zaizkigu, baina badakigu, guztiak onetziz gero desberdina izango litzatekeela aurrekontua, baina nik uste dut onartu direnen kontra ez dela inoiz egon. Eta horregaitik guk azkenan abstenituko gara aurrekontuak onetzi daitezen gu tresnak ematen ari gatzaio. Gobernu taldeari eta espero dugu guztiok babestea. Azken finean udal gobernuaren kudeaketari mesede egiteko izango delako dena nere. Nosotros tenemos que decir que ante Udal gobernuari eskerrak eman nahi diosku reprotsa askoren ostean onartu ditulako gure emendakin batzuk eta borondatea dagoenean erakutsi da egin daitekela akordioetara iristearen hau. Eskerrik asko erakutsitako borondateagatik. Akordioak posible direla erakutsi duzuelako eta berriro ere eskerrik asko gobernu taldeari borondate hori erakutsi izanagatik. Eta esan bezala uste dut aurrekontu guztientzako ona izango dela, eskerrik asko. Uriarte jauna. Alkatandrea, eskerrik asko. Horik eukidut okera hasierako txandan aurkezpenean, neurri batzuk joateko azaltzen, ez da nire asmoa ostabere errepikatzea guztiak. Horregatik ez naz asko luzatuko, bai, baten bat errepikatzeko bertuta homoraz, baina batez be, nire asmoa da, irutxanda da dauzkagu osoko emendakin hauek eztabaidatzeko, gero horre beste irutxanda eukiko ditugu emendakin partzialak ere eztabaidatzeko, beraz, harira joango naiz, eta bakarrik emendakin oso honi buruz, hauei buruz egingo du berba. Tanto Elkarrekin Podemos como EH Bildu. Alderdi Popularrak zein EH Bilduk osoko emendakinak aurkeztu dituzue eta guk ez ditugu partekatzen zuen argumentuak. Gainera, aurkeztu diren emendakin partzialak talde batek zein besteak, ez dira alternatiba bat. Eta gainera, Alderdi Popularrak aurkeztutako emendakinen kasuan, EAJ eta PSrekin akordeatuta izan badira batzuk ere, 2025ko akordio aurrekontua honesteko lagungarri izan direnean honetzi dira bi taldeen adostasuna lortuta. Udal aurrekontua zazpiron da... Contra de la mayor parte, casi la totalidad de las acciones que contempla. 157 milioi eurokoa da, eta guztiok oro har erakutsi duzue ados daudela horregatik oso bitxia da osoko emendakinak aurkeztea. Hala, esan behar dugu hau, gobernu taldearen eta PPren arteko akordioa dela. Gure ikuspuntutik ez da argudio zinezkarria getxostar gehienentzat esan den beste hori guztia. Kontua da, udal aurrekontuak, udal zerbitzu publikoak emateko eta getxo hobetzeko beharrezko diren inbertsioak egiteko tresna ekonomiko gisa balioko duela. Eta gainerakoa posizionamendu politikoak dira, baina ez dute laguntzen udalerria hobetzen, eta getxostar gestie laguntzen. EH Bilduk negoziazio formez hitz egin du. Eta, negoziazio prozesu batean parteetako batek horrela jarduten duenean esan nahi du ez dagoela funtseko argumenturik. Etxebizitza da osoko bilkuran partekatzen dugun lehentasunetako bat, bai gobernatzen dugun talde politikoak, bai oposizioan dauden taldeek. Hala ere ziurazki arazo horri aurre egiteko moduan aurkitzen dugu desadostasun politikorik handiena. Eta aurrekontuek askoz gehiago hartzen duten arren, etxebizitzaren arloko aurkezpenan aipatu dana errepikatuko dut. 2025ean, matizeak botako ditut, Getxorako
APO berria behin betiko onartuko dela aurreikusten dugu, eta gero etxebizitza plan berria izango genuke. Baina itxaron behar dugu APO hori izateko, etxebizitza plana izan aurretik. Horixe da oinarrizko tresna, hain zuzen ere, egiturazko tresna oinarrizkoena etxebizitza plana garatzeko, hori argi dago, ezta? Behin eta berriro ezetz esaten den arren. Horregatik, aurrekontu honetan 3.150.000 euro gehigarri aurreikusten dira finantzarioki babesteko. Parte bat 2025ko aurrekontuaren barruan, etxebizitza askerako lursaiak erosteko, eta jarduera horiek babesteko, eta gero beste milioi batzu gehigarriak, konpromiso modura, etxebizitza planeko ekintzak finantzatzeko. Lehen ere esan izan dugu eta askotan errepikatu izan da, diru laguntzen hildoa mantenduko da, aurrekoan mantenduko da, eta gauza da, 250.000 eurorekin finantzatu arren batzutan ez dela kontsumitu horren besterakoa. Eta, beste 200.000 gehitu ditugu hildo berri baterako, eta horrela, sustatu nahi dugu, utzik dauden etxe bizitzetan, Eusko Jaurlaritzaren, programetan parte hartu nahi baduten, funtsak egotea. Eta guztiz finantzatuta badago ere 2025ean, belaunaldi arteko zentro berria inauguratuko da, Erromon esan bezala, foru egoitza da pertsona nagusientzat. Zerbitzu hori momentu honetan behar da, ezinbesteko da eta oposizioan dauden bitaldek ere baiezkoa eman zuten. Eta zorionez errealitatea izango da udalerri honentzako eta benetan oso garrantzitsua da. Ezin dugu ahaztu. Gainera, belaunaldi arteko zentro horrek 40 zuzkiduratze bizitza planteatzen ditu, emantzipazio hori mesede egiteko. Existentziari ugo egin dezaiokegu, baina hor dago eta garrantzitsua da. Gainera, badakit APOa honetzi ostean bitaldeen jarrera, behar badauker negoke, baina batez ere Bildurena aldatu egingo dela etorkizuneko aurrekontuak negoziatzeko. Eta behar bada posible da, azken finean, guk proposatutako ekintza asko, etxebizitza planean proposatutako asko, babestea. Elkarrekin Podemosekan ere esaten du eskola publikoa abandonatzen dugula. Hori ez da egia eta Xavier behin eta berriro esan dugu noren eskumenekoa den. 2025erako eta gainera inbertsioen eranskinean ageri da, oso sekatuta ageri da, eskola zentroekin hitz egin da hartutako erabakiak direlako. Aparejadoreak hain zuzen ere, arkitektoaren babesarekin eta ingenierien babesarekin, etengabeko harremana du, hezkuntza arloak baita ere, ikusteko zein mantentze behar izan dituzten eskoletan. 745.000 euro dira, itunduta daudenak eskola zentroekin. Baina eske gainerako kontuetarako Eusko Jaurlaritza daukagu. Baina esan bezala, gainerako gauzako Eusko Jaurlaritza ditugu zuzara legebiltzarkidea, baizik eta udalbatzako kidea. Gasteizen beste zerbait esan alko dute, baina hemen behintzat, hemen itundutako eta eztabaidatutako ekintze sari gara, eta gure eskumenekoa da horiek guztiak betetzea. Gainera, Romoko aurreskola berria ere garatze bidean dago. 2026erako irekitzea espero dugu. Argumentorik aurrekontak bertan bera usteko, eta hori da gure argudiorik nagusia, ezetza emoteko zuen ementakinei. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bigarren txandari ekingo diogu, 5 minutu. 15 segundu lehenago abixoatzen hasiko naiz, bale? Venga, Benito jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, bakoitza nahi duen ulertzen du, ezta? Nik ez du momentu bakar batean ere esan, osoari emendakin aurkeztu diogula beste alderdi batekin itundua izan delako aurrekontua. Ez,
hori gertatu baino lehenago erregistratzen dira hau bezalako emendakinak, ez dago negoziaziorik ez da, argi dagoen bezala, eta hau ikusi zen aurrekontuaren zirriborra, bazegoen aldez aurreko akordio bat. Eta osotasunerako emendakina dagoenean da aurrekontu hau okerra delako. Lehentasunak ondo identifikatuta ez daudelako. Eta ez direlako nahikoak inbertsioari dagokionez. Eta honetan zentratu nahi dut, izan ere aurrekontu hau 6% hasten da, baina kontutan izan behar duguna da urte honetarako zorpetze proposamena 8 milioikoa dela eta 6koa zen pasan urtean badakigu zorpetze hori gero ez dela betetzen, soberakin erabiltzen delako, logikoa den bezalaze, baina logikoa iruditzen etzaiguna zera da gaur egun badaukagu 50 milioiko soberakin bat kontutan hartuta osoko bilkura honetan zenbat behar izan diren. Eta, hortxe dago urtez urte soberakin hori erabilia izateko zain, badaude behar izan asko hartatu beharrekoak eta ez direnak hartatzen. Hezkuntzaren kasuan, nik hau askotan aipatu izan dut, udalaren eskumenez ari gara, ez da? Gauza bat dira ditugun eskumenak eta izan ditzakegunak eta beste batzuk zuek izan nahi dituzuenak. Eskola publikoetarako azken finean eskumenik izeztu zuela edo ez duzuela nahi izan, esan hori ze, baina ez inor engainatu. Badago beste figura bat, kooperazio konbeniona eta hau gainera legerian jasota dago. Eta Eusko Jaurlaritzarekin adostu zenezakete zein inbertsio egin daitezkeen eskola publikoetan. Badaude gehiago ere, eta Eusko Jaurlaritza batzuetan parte bat jartzen du diru laguntzarena eta gero zuek beste bat, baina horretarako azken finean borondatea erakutsi behar duzu, eskola publikoetan inbertitzeko borondatea. Eskola publikoetan egindako inbertsioa kontutan hartu behar dira, baina txapai pintura ezin da izan, ez da? Kortaguaza edo leiho bat eitea, hemen zer da, kuriosoena? Eskola publikoen erreparazioetan bakarrik islatzen dela zein diru laguntza eskasa ematen dela udal aurrekontuetatik, ez da? Izan ere, ni proposatu izan dut inbertsio partida bat, udaletxera sartzeko atea konpontzeko, edo, Santa Clararen kasuan, konponketak egiteko. Eta, gauza da, hemen ikusten dela, nola erreparazioetarako inbertsioa ez dela heltzen 300.000 euroetara ere. Bukatzeko. Deigarria iruditzen zaigu, udal gobernuaren kasuan, ez hitz egitea arlo honen inguruan parkinak eta obrak eta horrelakoak asko aipatu izan ditugu, zenbat kostatuko duen guztiak, baina uste dugu garrantzitsua dela baita ere, baliabide sozialez hitz egitea udalerri honetan. Hau da, badakigu zein egoera larrian dauden gizarte esklusioa zer nolakoa den. Eta, hala eta guztiz ere, gure ingurukoan ikusten dugu zer gertatzen den kaleetan. Pasaden egunean, gizarteratzeko zinegotziak esan zigun, udalerrian zein errealitate dugun, baina aurrekontua nola islatuta dago hori. Ez da egon aldaketarik aurrekontuan gizarte zerbitzuena kontutan hartuta ere, edo aldaketaren bat egon da azken finean gobernuaren jardunan, ez? Zuek azken finean esklusio sozialeko arrisku hori bihurtu duzue oztopo, asistentzia sozialetik kanpo uzteko pertsona haue guztiak, eta egun batean voluntario batek esan zidan bezalaze, Aquí estamos esperando para atender a estas turno. Eta hemen zertan ari gara, zeren zain ari gara, pertsonek egoera txarrean egotearen zain eta orduan gero eta zailagoa izango da inklusio sozialerako prozesua. Creo que esto es algo... Nik uste dut hau falta den zerbait dela. Rodríguez jauna.
Bueno, yo voy a tratar de ir por orden. Saiatuko naiz ordenean erantzuten, eta ez dut borrokatu nahi, baina PSEek asko aipatu du zaborren tasa, eta esan du harrituta daudela ez dugulako tratatu, eta gainerako udalerriek igo dutela. Hasiera batean, guk uste dugu gizarte errealitatera egokitu behar direla zergak, inflazioera kontuan hartuta, baina PSEek ez du gauza bat esan. Europako araudia dago hor, eta gainera, indarrean sartu da hondakinen lege bat 2022an. Horren arabera, apirilerako, ez da soilik kostua estali behar zergekin, ez horize. Tasa horiekin, berizketa bat egin behar da birzikleta mailaren arabera, norberaren bizikleta mailaren arabera, birzikleta mailaren arabera. Eta hori jasota dago 2018ko akordio batean, PSE dagoen batean zehazki. Eta Alderdi Popularrak esaten du, tamalgarria izan zela gure akordioa. Ikuspegi antzekoak ditu gau da. Guk ere pentsatzen dugu gauza bera bere akordioi buruz. Baina oso deigarria izan da, 2025ko akordioa defendatzeko aipatu dituela 24koak. Oso deigarria izan da hori. Besterik gabe, horrekin ikuspegia indartzen dute. Kontinuistak dira, horregatik defendatzen dugu gure ikuspegia eta islatzen dute gauza asko hitzeman zirela 24an eta ez direla egin. Hori berretsi dugu. Esaten du ez direla errazak akordioak. Ez dakit zer gertatu den Alderdi Popularrarekin akordioetara heltzeko, baina gobernu taldearentzat oso erraza izan dela argi daukagu guk EH Bildutik. Eta gero, begibistakoa den bezala, Alderdi Popularrak proposatzen dituen gauza batzuk gustatzen zaizkigu. Aretan aparkalekua behar da? Bai. Aretan kokatuko den lekua, guretzat, akatzitzela da, baina bakoitzak jakingo du zer pentsatzen duen. Eta gero, Alderdi Nazionalistak, hau da, EAJ-PNUek, lehenik eta behin, kezkagarria da, ulertzen ez dutela guk esaten duguna. Nik uste dut EH Bilduk ez dituela aipatu negoziatzeko formak. Negoziazioa nola egin den kontatu dugu, eta ez ditugu formak aipatu. Are gehiago, idatzita daukat, eta orain esango dut arazorik ez dudalako. Aurten, negoziaziorako formak zintzoagoak izan dira. Prozesua zintzoagoa izan da, besterik gabe ikusteko aukerarik ez egoela, eta guk hori ikusi dugu, eta EAJak ere bai. PSeren jarrera desberdina izan da, eta nik uste dut hori hala dela. PSeko kideak esaten du baietz, mahaian egon zen, eta beste zer pentsatzen baduzue, beste errealitate bat izango da. Eta alternatibez ari garen honetan, EAJak esaten du, guk ez dugula alternatibarik planteatu, baina emendakinetan horretan sakonduko dugu. Guk esan dugu, aurrekontu honen bereizgarria dela gabeziak dituela. Ematen dut txalotu behar ditugula gauza batzuk eta txertatu dituzue, baina bete beharra da zuentzat, egunerokotasunean derrigorrezkoa delako. Besteak beste, mugikortasun elementuak mantentzea, arrapalak eta eskailerak eta elementu horiek mantentzea, ez da txalotu behar, inbertsio horiek nahita ez egin behar ditu udal gobernuak. Udal gobernu honek eta beste edozein gobernuk egin beharko lituzke inbertsio horiek. Ezin dira mugikortasun elementuak instalatu eta matxuratzen direnean konpondu ez, hori ez da txalotu behar, egin behar delako. Esaten da ez dela kontuan hartzen belaunaldi arteko zentroa eta kontuan hartzen dugu, baina ez dugu hasten eta ez dugu hasten horren kudeak eta baina apora itzultzen bagara eta pentsatzen badugu konponduko dela etxebizitzaren arazoa, etxebizitza konponbide batzuk ekarriko ditu ikuspegi batetik, baina zalantza ezina da eta argia da errealitatea. Utzik dauden etxebizitza asko daude udalerri honetan eta ez da ezer egiten ari mugiarazteko etxebizitza utz horiek eta diru laguntza bat ematea jabeei, pentsatzen dutelako bizigunek gutxi ordaintzen duela, bizigunera apuntatzeko bestelako neurririk gabe, espekulatiboa dela esan dezakegu. Eta hori da proposatzen dena etxebizitzan. Itxarotea eta zain egon gara denbora luze, baina denbora honetan zehar, gazte askok erabaki dute udalerritik alde egitea eta ez dira itzuleko gainera. Beraz, errealitate hori ezin daukatu. Eta itxarotea, besterik gabe, zuzkidura egongo da PMS, derrigorrezkoa da, legez ezarrita dago. Eta badaude beste lege bete behar asko betetzen direna, baina zer egiten du aurrekontuak? Gauza berriak daudela, zubietaz. Baina gero? Zer gehiago? Hori babestu dugu noski eta autobusa, ikusiko dugu heltzen den edo ez. Baina, non dago aparkalekuaren azterlana, horkoarena? Zein azterlan egin da autobusari buruz? Non daude maitzak inork ez ditu horiek ikusi? Beraz, aurrekontua zer da? Aurrekontua da 24an egin esenaren isla.
Eta gobernu taldeak derrigorrez egin beharko lukeena jasotzen du eta alternatibak plantea daitezke zaila da, baina kontzeptualizatuko bagenu aurrekontua desberdin, negoziazioak desberdinak izango balira eta noski deskonfiantzak gaindituta alde guztietatik, aukerak egongo lirateke beste aurrekontu batzuk aurkezteko. Díaz Andrea. No te preocupes, Xavier. Ez kezkatu, Xavier. Orain azalduko dizut zer gertatzen den gizarte kohesioko sailean. Aurrekontua igo dugu. Eta iaia 13 milioi eurora heltzen da 24an bezala. Inbertsioak estaltzen ditugu hezkuntzan, azaltzen den bezala. Zentroek eskatutako guztia estaliko dugu 750.000 euro ingururekin. Emakumeen etxea abian jarriko da eta zerbitzu berriak ezarriko ditugu. Azkeneko legegintzaldietan jarritakoak finkatuko ditugu, adibidez migrazioi arreta emateko bulegoa. Horrez gain, hezkuntza sozioedukatiboko programa indartuko dugu hezkuntza zentroetan eta ez duzue inoiz aipatzen. Ez ditugu soilik zentroak mantentzen, hori da gure eskumena, noski, baina horrez gain, hezkuntza zentroetan prestakuntza ematen dugu berdintasunean, indarkeria matxista prebenitzeko, hezkuntza afektibo-sexuala indartzeko, mendekotasunak saihesteko, emozioak kudeatzeko, eta gatazkak ez betikotzeko, kulturartekotasunean, ingurumenean, eta 2030 agendaren inguruko prestakuntza ematen dugu eta batzordeetan esaten dudan arren ematen du ez duzuela entzuten. Era berean, nabarmen igotzen dira dirulaguntzak entitatei, zehazki 1.000 euro baino gehiago emango zaizkie bai Gurutze Gorriari, bai Elaren kausak aztertzen dituen elkarteari eta Argia Fundazioari dirulaguntza ematen diogu eta gehikuntza bat dago autokudeaketa bultzatzeko gaixotasun mentala duten pertsonentzat. Beste 17.000 euro sarekideri dirulaguntza kontzeptuan, sustatzeko voluntariotza eta apustu egiten dugu komunitate programa baten alde, gizarte zaurgarritasuna kudeatzeko. Eta sortaraziri ematen diegu besteak beste diru laguntza eta apustu irmoa egiten dugu zaintzen alde. Haurreskola plaza berriak martxan jarri hurrengo ikasturtean. Horrela, gizarte zerbitzuak hobetuz mendekotasuna duten pertsonei zuzenduta. Etxez-etxeko zerbitzua indartuko dugu eta zaintzaileei babesa emango zaie. Bere ingurunean, arnasgunea eta arnas eremuak indartuz eta zainduz programa indartuz zaintzaileei zuzendutakoa. 25ean, programak indartu ezezik, eraikuntza berria proposatu dugu eguneko arretako plazak indartzeko eta baliteke Bilduk ez jakita, baina hori da gure eskumena eguneko arreta eta komunitate etxebizitza eta hori egingo dugu Iturribarriko udal partzelan eta hasierako inbertsioa 750.000 eurokoa izango da eta horrela nabarmen hobetuko da udal eskaintza publikoa. Naiz eta eskatzen zaigunetik harago gauden. Gure udalerriaren premia da arreta hobetzea eta kalitatezko arreta ematea adinekoei, batez ere lehenengo mendekotasun mailan daudenei eta gainera horrela eskariari aurre egingo diogu adinekoei arreta emateko eta aurrekontu honek apustu irmoa eta konpromiso irmoa dauka adinekoekin, entitate sozialei babesa emanez pertsona horien dinamizazioa bultzatzeko eta apustua eginez bikoizteko dinamizazio zerbitzu publikoa. Horrez gain jarraituko dugu udaleku plazak igotzen, areagotzen azkenengo urteotan bezala eta babesa ematen jarraituko dugu zaurgarritasun egoeran dauden familiei, profesionalen kopuru handituz esku hartze sailean eta gainera konpromiso irmoa mantentzen dugu eskari osoari erantzuteko eta dirulaguntza ekonomikoak emateko aurrekontu mugarik gabe. Eta benetan, esandako guztiaren ostean, ez dakit nola usartzen den Elkarrekin Podemos harrerari buruz hitz egitera. Elkarrekin Podemosek esaten du ez dugula inbertitzen harreran, aitzindariak gara udal honetan, harreran. Bulego bat daukagu, migrazioi arreta emateko, zuek gobernuan parte hartzen duzue Bildurekin udalerri batzuetan eta zer egin duzue? Zer egin duzue zuen udalerrietan harreraren eremuan? Ez duzue kontaketarik egin? Zenbaketa egin daiteke? Modu voluntarioan. Ez duzue egin? Eta ez dakizue zenbat pertsona dauden kalean zuen udalerrietan eta hona etortzen zarete ikasbideak ematera. Ez duzue inbertitzen oinarrizko premietan, ez duzue jantokirako inbertitzen, ez duzue inbertitzen baliabide sozioedukatiboetan eta suskiduretan, logela suskiduretan, eta guk inbertsio itzela egiten dugu ez gara danera heltzen, baina udalerri guztiak
horiek zuek gobernatzen duzuen horietan barne zerbait egingo balitz, ziurazki ez genuke hainbeste zailtasunik izango Getxon. Hala, itzultzeko eskatzen duzue erantzukizunagatik. Eta gero esaten dituzue horrelako gauzak, benetan. Ez esan gezurrik, fake bat da. Fake politika kritikatzen duzue eta hori da zuek egiten duzuena gaur. Hezkuntza sari zarete, eta 8 txanda erabil genitzake inbertsioak aipatzeko hezkuntzaren eremuan, eta horrez gain esaten duzu ez dugula inbertitzen harreran. Kontuan hartuta erreferenteak garela Euskadin harreraren eremuan. Besterik gabe, hemen utziko dut. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Yo creo que cuando algún partido realiza una Alderdi batek osoko zuzenketa aurkezten duenean, de la totalidad, osoko enmendakinaren eztabaidan egin behar duena da, azaltzea, zer iruditzen zaion gaizki akordioan, eta zein den bere planteamendua, udalak kudeatzeko hori egin beharko luketela uste dut. Osoko zuzenketa osokoa da. Eta esan nahi du, ez zaudela batere ados aurrekontuarekin, eta horrek esan nahi du, zuk beste eredu bat proposatzen duzula, osoko bilkuran proposatutakoaren aldean. Ez da gure proiektua, baina gure hobekuntzak barne hartzen ditu aurrekontu horrek, eta gutxienez, 3 alderdion adostasuna lortu du aurrekontuak, baina ez dut ezer entzun osoko bilkura honetan, eta ez dut proposamenik entzun beste getxo bat eraikitzeko. Ez dakit zein den EH Bilduren eta Elkarrekin Podemosen getxo berria. Ez duzue zehazki azaldu, besterik gabe kritikatu dituzue besteon proposamena, baina ez dakit zein den zuen eredua. Ez dakit zein den bi alderdi horien eredua. EH Bilduk esan du oso gaizki iruditzen zaiola, zergak eta tasak ez igotzea, eta esaten dute, gaizki iruditzen zaiela, baina igotzeagatik, ez dakit, dirurik behar ez bada eta bilketa areagotu behar ez bada, gaizki iruditzen zaigu. Hori da gure udalerri eredua. Nik uste dut EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek ikusiko dugun bezala, nahiago luketela abstentzioa. Eta ez dute eramaten abstentzioa plenora irudiagatik, baina bihar eta etzi osoko bilkura areto honetan ikusiko dugu, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek onartzen dituztela ekimen asko. Eta osoko bilkurara ekarriko dituzte horiek, apurka onak direlako herriarentzat. Eta gaurko egun honetan, izan dute, aurrekontuan ez direla jasotzen gaiak etxebizitzari buruz, hori izan dute EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek. Apoa da etxebizitzarako planik onena. Eusko Jaurlaritzaren onespena lortu du apoak, eta espero dugu laster apoa behin betiko onartuta egotea eta 3.000 etxebizitza sozial baino gehiago eraiki ahal izatea. Apoan aurre ikusi bezala. Hori da etxebizitza sozialaren apusturik onena udalerri honentzat, berehala eraikiko direnak etxebizitzaren arazoari konponbide bat eskaintzeko. Eta hori da planean jasota dagoena, eta hori etorriko da laster, hori da eukiko duguna etxebizitzarekin lotuta, eta hori da jasotzen dena aurrekontuan etxebizitzarekin lotuta. Beraz, etxebizitzarekin lotutako kesak ez dira zentzudunak. Bai, liteke kanonak aplikatzea, utzik dauden etxebizitzei eta gune tentsioduntzat sailkatzea, baina hori labur geratzen da apoarekin alderatuta. Eta espero dugu esan bezala, udaberrian behin betiko onartu ahal izatea osoko bilkura areto honetan. Biek aipatu duzue merkataritzaren arazoa, eta esan duzue merkatarien elkarteek guregana jo zutela eta laguntza gehiago eskatu zizkigutela, batzuek eskatu zuten laguntza gehiago moda lehiaketarako, getxo enpresarentzat, eta besteek esan zuten laguntza gehiago behar zituztela berekintzetarako, eta udalak diruz lagundu behar dituela berekintzak, eta laguntza horiek gehitu dira aurrekontu honetan, beraz ez dut ulertzen goizean adierazitako kesa hori, eta horrez gain, trantsizio energetikoa aipatu duzue, gutxi gorabehera aipatu duzue energiaren eremua. Energia eraldaketarako, eta gauza asko aipatzen dira edo jasotzen dira aurrekontu honetan, emisio basuko eremuen kontuan ez gaude ados, baina honena da, mugikortasuna hobetzea 1,5 milioi gutxi gorabehera inbertituko da, arrapalako betzeko eta aparkalekuak egiteko inbertsio handiak egingo dira. Nik uste dut hori dela inbertsiorik onena, ekologikoena, eta bideragarriena zer da? Klima aldaketaren alde zeo zer egin ahal badugu, eta mugikortasun jasangarria sustatu nahi badugu, onena da aurrekontuan planteatutakoa, bidegorriak egingo dira, noski.
baina guk nahi dugu aparkalekuak mantentzea. Esan bezala, jendeak aukera eduki behar du nahieran etortzeko, autobusez, txirrindulaz, oinez edo bere autoan etortzeko aukera izan behar dute herritarrek. Beraz, 3 gauzetan oinarritu zarete osoko zuzenketa arrazoitzeko, eta guk uste dugu ez dela egokia, aukera duzue abstentzioa bozkatzeko, eta batez ere Alderdi Popularrak proposatutako emendakinen alde bozkatzeko aukera daukazu oraindik ere. Arte jauna. Bai, alkate, eskerrik asko. Bueno, se ha llegado a mencionar no solamente el acuerdo presupuestario del 2024, sino... 24ko aurrekontu akordioa aipatu da, eta EH Bildurekin egindakoa aipatu da, 2016koa zena. Pero hay que dejar bien claro que Argi eta garbi utzi behar da, hay que acordarlos... aurrekontuak adostu behar direla eta adosten ditugula EAJaren eta PSren artean. Desberdinak garelako, alderdi desberdinak garelako. Ya, bueno, pues el ritmo cogido. Bai, erritmo hartu dugu, eta badakigu elkarrekin gobernatzen, baina lehenik eta behin akordio horietara heldu behar gara, gure ideologiak desberdinak dira, alderdi desberdinak gara, eta hori nabarmendu behar da. Bai, 2016an, akordio ona lortu genuen EH Bildurekin, kritikatu da, baina akordio ona lortu genuen gure ustez, eta bete zen, 180 baino gehiagoan bete zen, egiaztatu zen bezala bere garaian. Gero ez genuen aukerarik izan, akordio hori berresteko negoziazioak egin dira, hurrengo urteetan, baina ez dugu lortu aurreko legegintzaldian, EAJaren eta PSren artean aurrekontuak atera ditugu gure gehiengoarekin eta legegintzaldi honetan, lortu dugu aurrekontuak onartzea Alderdi Popularrarekin, eta nik uste dut herritarrek oso ondo ulertzen dutela. Ez dago inbeste ideologia Elkarrekin Podemosek esaten duen bezala, erantzunak eman nahi zaizkie getxostarren premiei, besterik gabe. Hori da gure helburua, baina aurrekontuetan jaso behar dira premia horiek, eta EH Bilduk esaten du. Derrigorrezkoak diren gauzak inbertsioetan, bai, baina Arrapalen aurrekontua jaso behar dira, lehenik eta behin dirua jarri behar delako, eta erabaki behar duzulako nondik atera, non jarri eta nola egiten duzun utxune hori aurrekontuan hori ordaintzeko, eta volumen ekonomikoa garrantzitsua da. Arrapalak igogailuak, bidezabalekoak, salzidukoak gehituta 2 milioi euro baino gehiago dira. 2.200.000 euro. Arrapalak, laudira bidezabalen, salzidun 9, gehi igogailua 2 milioi baino gehiago, eta aurrekontuan sartu behar da, aurrekontuetan jasotzen ez bada ezin delako egin, eta udalerri batean. Hain zuzen ere, hau ez da Europako Parlamentua, ez da Eusko Legebiltzarra ere, kontu ideologikoak daude, baina ez dira inbeste, premiak agertzen dira aurrekontuetan, eta gero, partzialak aztertuko ditugu, desadostasun gehiago egon daitezke, eta zailago izan daiteke adostean nola zehazten diren, baina osoko zuzenketa planteatzea premiak estaltzen direnean, guretzat ez da zentzuduna, eta hori da gure planteamendua. Eta balioan jartzen ditut lortutako aurrekontu akordio guztiek, noski? Bai Ezkerrera, bai Eskuinera, bai Alderdi Popularrarekin, bai EH Bildurekin, noski? EAJak eta PSek zentralitate handiagoa daukagu, eta Elkarrekin Podemos, zoritxarrez, bazter geratzen da maiz, eta nik gonbidatzen dut Elkarrekin Podemos, bere zinegotzia erabil desan, 12 gara, gobernuan, gehi alkatea, 13 izango ginateke zurekin, eta gonbidatzen zaitut parte hartzera. Nik uste dut Elkarrekin Podemosek aukera duela, ez gaur, baizik eta orokorrean, getxon, bat egiteko akordioekin, eta bazter ez geratzeko radikalismo politikoekin. Justifikatuta ez daudelako, eta gainera, proposamenik gabe daudelako. Gero, zuzenketak irakurriko dira, partzialak irakurriko dira, eta gainera bere emendakinek, bere zuzenketek ez dute bermatzen berak esandakoa, bere justifikazioan, osoko zuzenketaren justifikazioan, eta besterik gabe. Soberakinaren azalpena maiz eman dugu. Belaunaldi arteko zentroa, demagun. Egiten den bitartean eta amaitu arte, likidatu arte, aurrekontuan dago eta aurrekontu guztietan agertu behar da. Lurzoruaren udalondarea, garagardotegia, frontoiak, ludoteka, obrak, azpiegituretan. Kontu horiek guztiak finantzatzen dira hasieratik erabat, aparkalekua, aparkalekuaren parte, naiz eta kredituekin egiten den, konpromiso kredituekin agertzen da beste leku batzuetan, baina azten denetik finantzatu behar da osorik, eta gero diru hori hor dago erreserbatuta, eta urtez urte pasatu behar da. Gero inbertsioak daude, musika barria amaitu zen, soberakinaren parte zen, baina likidatu zen, baina beti daude
al ritmo que se puede financiar. Horrelako kontuak egin behar direlako eta gure ritmora egin behar delako. Ez dator bat askotan urte naturala, edo ia inoiz ez dator bat urte naturala, obren edo inbertsioen erritmoarekin. Baina, praktikan, aurrekontuek esaten dute dirua reservatu behar dela, eta gero ziurtatu ahala ordaintzen da, baina bien bitartean gorde behar da dirua, eta gainera ohitura ona da. Ohitura ona da, gerta ez dadin, gertatzen zena beste egoera batzuetan eta beste administrazio batzuetan bapatean arazo ekonomikoak dituztenak. Zorionez hemen ez da hori gertatzen. Eskerrik asko Uriarte jauna, eta hirugarren txandari ekingo diogu, 3 minutukoa, Benito jauna, zurea txanda. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Bien, suelen decir que cuando alguien esconde Esaten dute, ideología es norbaitek bere ideologia eskutatzen duenean zerbaitegatik izango dela eta mesfidantza izan behar dugula. una falsedad, que no hay ideología en Faltsua da, ideologiarik ez dagoela zuen aurrekontuetan. Badago, baina oso zehatza da, zuena. defendido que este es un Defendatu duzue, presupuestario aurrekontu akordio hau gehiengoena dela. Osoko bilkuraren 172 hartzen duela barne. 18 zinegotzi. una cuestión de Bai, bai. cantidad. Kontua ez da Las navideñas, kopurua. al supermercado, Gabonetako erosketetan langostino, 2 kilo langostino eros ditzakezu, baina onak ez badira, ez dira onak. que haya comprado. Naiz eta asko erosi. Esto pasa lo mismo. Eta aurrekontu honekin gauza berak gertatzen da. Hauze tripartitoaren akordioa da. EAJak, PSEek eta Alderdi Popularrak osatu dute tripartito bat legegintzaldi honetarako. Eskuinera doa aurrekontu hau eta bai, bere ikuspegi ideologikoa oso zehatza da. Se manifiesta Eta ikuspegi ideologiko hori nabaritzen da galderei erantzutean. Zer nahiago duzue zuek? Aparkaleku berria beste baten ondoan? o más inversiones. Edo inbertsio gehiago eskoletan, eskola publikoetan hori da galdera. Eta ideologiak erantzuten dio horri, eta erantzun argia da. Acústica o más Zer nahiago duzue, kontxa akustikoa edo kontziliazio zerbitzu gehiago familientzat. mantener salarios desorbitados para los cargos públicos. Gehiagizko soldatak mantentzea kargu publikoentzat, osoko bilkuran gaudenontzat, osoko bilkuran gaudenontzat gehiagizko soldatak mantentzea, edo diru laguntzak handitzea familiai. Ba, hori erantzuten da ideologiarekin, eta oso argi dago ideologia, Además, un presupuesto eta berriro ere, itundu duzue, mire, si akordio bat eskuinetara doana, Díaz Anderea. argumenta. Egiak ez dizu zapustuko inventarioa edo argumentarioa. El señor Uriarte, Uriartek bezala, de que no PSeko bozeramaileak urte asko daramatza esanez, ezin direla egin inbertsioak udaletik eskola publikoetan. Erakutsi da faltsua dela, eta joango zarete eskola kontseiluetara eta esango duzue, eta ziurazki horregatik ez dira esaten, edo ez dira planteatzen inbertsio gehiago, baina ez esan gezurrik. Zuek ez diozue jaramonik egiten hezkuntza komunitateari. Gurasoen elkarteak etortzen dira maiz osoko bilkura honetara bere kezak planteatzera, horrela bilera bat eduki ahal izateko alkate anderearekin edo konponbide bat emateko bere arazoei berriki ikusi genuen bezala. Eta harrerari dagokionez, usted ni su área ez zuk ez zure arloak, eternamente ezin duzue, rentas que ofrece beti erabili un tejido asociativo errentak, elkarteek errentasko planteatzen dituzte. Gure elkarteak oso aktiboak dira, baina zuek ezin duzue dana egin haien menpe. refleja claramente Aurrekontu honek argi eta garbi islatzen du zein den la respuesta que se quiere dar a la eman nahi zaion erantzuna de nuestro municipio. No egoera humanitario larriari. Ez dago inbertsio berririk eta guk hori proposatu dugu zuzenketa partzialetan eta aukera duzue egoera iraultzeko de actuar frente eta egoerari ez erantzuteko egoera hori aldatzeko aukera duzue, mila esker. Rodríguez jauna. Bai, bueno, yo estoy seguro que no le tengo que explicar. Ziur nago, Alderdi Popularreko bozeramaileari ez dio dela azaldu behar zein den prozedura orain, osoko zuzenketa defendatzen ari gara, eta gero partzialak defendatuko ditugu edo nola ere. Dicho que Esan digu, nosotros de cada dicho tres alde bozkatzeko, 35 están sometidos 17. aurkeztu dituzte, baina 17 bozkatuko dira, 17 horietatik, batzuen alde bozkatuko dugu. Si no se lo puedo consultar a su compañero. Bestela kontsultatu zure lankideari. Bien, lo que está bien, apoyamos. Ondo dagoena, babesten dugu, baina ez dago ondo jendea engainatzea. 3.000 etxebizitza sozial baino gehiago berehala faltsua da, hori ez da, egia, gezurra da. Inork ez du eraikin bat egingo berehala. Bizpahiru urte beharko dituzte eraikina egiteko, baina 3.000 etxebizitza egiteko eta behin betikoa izan dadin apoa eta etxebizitzak egiteko denbora beharko da. Ez da berehala egingo.
gutxienez, baikorrak bagara, 5 urte beharko dira, eta 3.000 etxebizitza horiek ez dira 5 urte hauetan egingo, noski, eta gainera kritikatu du, eguneratu nahi ditugula zergak eta tasak errealitatera egokitzeko zertarako. Erantzuna eman du EAJ-ko bozeramaileak dirua edukitzeko, funtzionamendu egokian mantentzeko azpiegiturak hemen. Berak eman du. Galdetu du EAJ-ko bozeramaileak, nondik ateratzen diren 2 milioi euroak beharrezkoak direnak harrapaletan inbertitzeko. Gogora dezakegu, 23ko aurrekontuak, 23 milioi euroko aurrezpena duela eta 24ko aurrekontuak zorpetze gaitasuna zuela 6 milioikoa, 2 milioira heltzen gara, ezta? Eta, borondatea egongo balitz, hori egiteko denbora zehatzean, aurrekontuaren indarraldian, aukera zuen, kreditu gehigarriarekin egiteko beste gauza batzuk egiten duen bezala. Eta horretarako edozeinekin hitz egin zezakeela, ez dagoelako eztabaidarik, guk alde bozkatu dugu beharrezkoa delako. Eta ez dago ideologiarik, harrapalak egin behar dira, baina ideologia non dago. Ideologia da, aurrekontuan ez aipatzea harrapala guztiak eta partida batzuk irekita ustea negoziatzeko edo antzueloa botatzeko norbaitek pikatzeko. Ez, udalerriak bere egunerokotasunerako bete behar batzuk ditu eta horiei aurregin behar zaie. Eta ezin da jokatu bete behar horiekin, helburu alderdikoiekin, eta bukatzera noa, lehen galdetu duzue zein izango den etorkizuneko EH Bilduren jarrera, beti izan da berbera gure jarrera, eta hori da hitz egitea, eta batzuek gauza bat pentsatuko dute eta beste batzuek beste bat, baina nik uste dut zuen alderdian kideren batek esan halko duela, prest gaudela beti hitz egiteko, baina zer gertatzen da. Norbaitek hitz egiten duenean, hizketakide bat behar da, eta pertsona hori prest egon behar da hitz egiteko, eta hori ez da beti gertatzen. Beti jende ez dago prest gurekin hitz egiteko. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Continuamos con la... Jarraitzen dugu fake politikarekin. Aipatu dituzu gurasoen elkarteak. Nik uste dut bidezkoa dela aitortzea, eta hori egin zuen gurasoen elkarteko kideak egin zuena, esku hartu zuen osoko bilkura honetan, eta eskerrak eman zizkion hezkuntza zinegotziari hizketa edo elkarrizketa sortzeagatik Eusko Jaurlaritzarekin horrela konpondu zelako zubietako arazoa. Beraz, zorrota izan mesedez. Elkartei dagokienez, noski balioan jartzen dugu komunitate gaitasuna, eta hori da getxoren desberdintasuna. Gure entitateek gaitasun itzela dute zaurgarritasunari aurre egiteko, baina hori bere bizikoa bada ere, horrek bat egin behar du baliabideekin eta talde teknikoekin oinarrizko premiak asetzeko eta estaltzeko beharrak. Horrez gain, jantokia behar da, eta hori guztia, zerbitzu hori guztiek gastu handia eskatzen dute, eta hori guztia finantzatzen ditu udalak, estresatuta nago, eta ezin ditut zail guztiak aipatu, baina tokiko merkataritzaren aldeko apustua aipatuko dut. Jarduketak egiten ditugu merkataritzaren plan estrategikotik abiatuta, eta apustu argia egingo dugu 25ean aurrekontuak emanez lonjak piztu programari utzik dauden lokalen alokairua sustatzen duena, eta helburua da horrez gain seinaleak gehitzea eta takillak jartzea pilotu proba bezala ebaluatzeko bere eragina. Horrez gain, ekonomia zuzkidura emango zaio getxomoda programari. 160 areagotuko da, 80.000 eurora heltzeko eta ehungintzako merkataritza ikusarazteko eta bere kalitatea nabarmentzeko. Horrez gain, jardueren ildoa nabarmenduko dugu, tokiko merkataritza babesteko 60.000 eurorekin. EH Bilduk esaten du zaila dela bere egoera, merkataritzaren egoera. Noski, jarraitu behar dugu lanean, kontsumo elektronikoari aurre egiteko eta oso erronka handiak ditugu horri buruz. EH Bilduren apustu handia da tokiko moneta. Bere balioa galtzen duena. Ez dago erakutsita horre konponbide bat emango duenik arazoa konpontzeko. Inork ez duelako konponbiderik eremu honetan, oso erronka handiak ditugulako. Jarraitzen dugu lanean, klusterrak gaitzeko, digitalizazioa bultzatzeko, kontratazioan laguntzeko, transmisioan, lonjak piztu programan, getxo bonoan eta bai, noski, elkarrizketa etengabea sustatuz enpresekin. Eta hori ikus dezakezue. Mahai politikoan parte hartzen duzue, zintzoki eta zuzenean entzuten duzue, zer eskatzen duten merkatariek eta gainerako enpresek. Eta, berdintasunean nola da posible esatea ez dagoela inbertsiorik berdintasun zerbitzuan.
para este próximo mes, la Urrengo hilabetean emakumeen etxea irekiko da eta gainera ez da aipatzen prozesu parte hartzaileen lana eta ilusionante, más de 500 prozesu horren atzean dagoen lana, 500.000 euro baino gehiago azpiegitura berrirako eta 3 profesionalek sortutako talde teknikoa proiektu hau sustatzeko. Nola esan dezakezue hori? no se ajustan. Besterik gabe. Esa es la realidad. Zarete errealitatera egokitzen, eskerrik asko. Andrade jauna. Te. Uriarte jauna. Eskerrik asko alkaterea. Abetzeko bakarrik, karrike pozuet, galditu denean aukera egin behar duela edo parkin barria edo eskola publikoak guk gauza biak egiten dugu, Eta gauza biak sartuta dauz. Ez daukagu inongo zalantzarik. Kapazak izan gara gauza biak egiteko eta gauza biak egingo duz. Parkin nuevo, que además también se va a intentar, como es público, en la negociación para rescatar el otro. Negoziazioan beste ere mantenduko dugu eta bia batu. Hori ere bateragarria da. Areta hartatzeko eta Romo baita ere. Eta aurrerago ikusiko dugu nola funtzionatzen duen eta jarraitu behar dugun parkinak egiten. Eta eskola publikona azaldu dugu. Beharrezkoa den guztia gure kompetentzien baitan. Inbertsio garrantzitsuak egiten ari garelako gure eskumenen baitan. Eta beste zerbait esaten litzateke egia esatea. Herritarrek askotan esaten mugikortasuna, etxe bizitza eta segurtasuna. Son sus prioridades. Y eso se atiende en estos presupuestos, los pasados, y se atenderá en los siguientes. Y luego tejido asociativo, por supuesto. Eta gero, elkarte sarea, bai, oso handia dugu getxon. Activo muchísimas personas voluntariamente. Voluntarioki pila bat pertsona denbora eskaintzen diote azkeaganera. En los diferentes aspectos de la vida asociativa de este municipio. Y además el ayuntamiento lo respalda con hasta casi... Eta gainera udalak 8 milioi eurora bitarteko babesa emango die. Comercio, cultura, social, deportivo... Merkataritza, soziala, kiroldegia, jai batzordeak... Social, cultural... Hay muchísimas personas que se dedican... Hainbat eta hainbat pertsonak denbora luzea eskaintzen diote pasio handiarekin gustatzen zaien egiteari. Lo respalda. Eta udalak hori babesten du. Insisto, sobre todo con apoyo presupuestario, porque para hacer las cuestiones, además de voluntad, hace falta... Eta borondateaz gain, elementuak behar dira, finantzak eta gauzak eta kontuak. 8 milioi eurora bitartean. Ez da gutxi. Prácticamente todo va a eso. Gutxia da horretara. Entre las dos cosas... Bi gauzen artean, lortzen dugu, elkarte sare potentea mantentzea da, Rogon Bergara, Eskerrik asko. Beraz, emendakinak bozkatuko ditugu. Lehenengoa daukagu Elkarrekin Podemosen emendakina. Enmienda la totalidad. Emendakinaren alde. Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra. Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta EH Bilduren emendakina alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, Partido Popularra, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste orain zuzenketa partzialetara pasatuko gara, hemen aldatzen dira denborak, 3 txanda izango ditugu berriro, lehenengo txandak 12 minutu izango ditu, bigarren txandak 7 eta hirugarren txandak 3 minutu izango ditu. Beraz, besterik gabe, Benito jauna, zeurea, lehenengo txanda. Vale, gracias. Eskerrik asko alkate Andrea berriro ere, emendakinetan sartu aurretik, aztertu nahi dut nondik abiatzen garen. Aurreko eztabaidan aipatu izan dugu, eta, gure aurrekontua mugatzailea da oso eta oso kontserbadorea. Esan bezala, sorpetxe txikia planteatzen du, gero soberakinarekin kontrarrestatzeko, eta, urtez urte ikusten dugu inbertitzeari uzten ari garela.
Eta daude hainbat eta hainbat proiektu, soberakina erabili ez izanagatik urteak eta urteak itxaron behar izan ditugu hartatu arte Erromoko aurreskola, adinekoentzako arreta zentroa, adinekoen pertsonen zentro Algortan, Salsidu eta Aldapakoak, gero arrapalen mantentze lan hobeak, askoz lehenago egin zitezkeen eta ez dira egin. Hala eta guztiz ere, nahiago izan dugu, gure emendakinekin aurrekontu gehiago ez erabiltzea, hasieran planteatutakoa baino, behintzat. Eta, zergatik egin dugu, erakusteko zenbait lehentasun posible direla. Aldaketa handirik egin gabe. Edo, aurrekontu aldaketa handirik egin gabe. Pentsatu harren, gehiago egitea dela. Oroar, emendakin partzialekin, ia 5 milioi mugituko ditugu eta horrela islatzen dugu zein beste aurrekontu planteatzen ditugun satartean osoari aurkeztutako emendakinaren bitartez, eta ia 5 milioi euroko zifra horrekin gainera usten dugu diru kopuru bat hutsa handi hoietarako, udalgobernuak utzitako hutsa hoietako, eta 750.000 euro geratuko lirateka adineko pertsonentzako eta 2 milioitik gora irisgarritasunerako, eta zergatik usten dugu dirua, hain zuzen ere arestian aipatutako guztiagatik, ezta? Uste dugulako, arrapalak ordezkatzeak, kontutan izan da, etengabe, akatsak ematen ari direla, ez da azken finan akordioenpean egon behar den zerbait. Ez, egin beharko litzateke, instalazio bat mantentzeaz ari garelako, jada existentzen den instalazio bat mantentzeaz. Eta guk esan dugu aurrekontu egon badagoela hori egiteko. Nondik ataratzen dugu dirua? Lehentasunen kontua da, ezta? Lehenik eta behin, parkina, etorkizuneko parkin hori baztertzen dugu, 5 milioi euro jango lituzkelako, deskuragarri dagoen PMS erabiltzen dugu, eta gaina kaseroentzako diru laguntzak ere kentzen ditugu, eta, nola ez, kentzen dugu gasto superfluo osoan beste urte batez turistifikaziorako erabiliko delako, enpleguaren turistifikaziorako. Eta horiek ez dira beharrezkoak, ez ditugu partekatzen, eta zertan inbertituko dugu, blokeka joatearren. Lehenengo prioritatea eta kezka nagusia, etxe bizitzarena da, berriro ere, emendakin bat, aurkezten dugu, sarriko basoko arazoa hobetzeko, Algorta zentroan daukagu hori, eta soluzio bat eman behar dago, eta horretarako planteatzen dugu lursailak erostea. Udal gobernua planteatu bezala 2008an, baina, orduz geroztik, posibilitate hori beti egon da, hor, kajoi batean. Guk dirua jartzen dugu, ekitaldi honetatik bertatik hasita. Emendakin bat ere proposatu dugu etxe bizitza utzerako kanona jartzeko, gogoratu behar dugu, Eusko Legebiltzarretik ere, aurrekontua bideratu dela, irtenbideak emateko kanon honen aplikazioan egon daitezkeen arazoei, eta partida txiki bat ere bideratzen dugu, askotan pleno honetan debatitu dugun zerbaiterako. Azterlan berri bat egin dezagun, ikusteko, egoitzaren mutentzionatu izendatu behar badiren ikusteko lokuak. Eta, horrek zer esan nahi du baita ere, legean bertan ikusten diren gauza batzuk, eta Eusko Jaurlaritzan hartutako azterlan ez direla kontutan izan. Eta horregatik diogu, getxo ere mutentzionatu izendatu behar dugula. Ez da gure desioa, behar izan bat da. Eta aplikatu den udalerrietan ikusten ari gara zeintzu diren efektu positiboak.
Eta eskolari dagokionez, ikusi ahal izan duzuen bezala, gure lehentasun handietako bat da, ekitaldi honetarako. Eta zer ez berriro diogu udal honek, hau ezin dela mugatu, txapai pintura lanetara bakarrik edo mantentze lanetara bakarrik. Inbertsioak egin behar dira eta hobetu eta eguneratu behar dira instalazioak eta proposamen hauek eskatzen dira baita ere, hezkuntza komunitatetik. Osoko bilkurara etorri behar izan arren, behar izanak asebetetzeko. Eta kontutan izan dare eseko bilkura honetan batzutan sarkasmoa ez dela existitzen. Proposatzen duguna da, bermatzea, egun eskola publikoari ematen zaion, lagatzen zaion partzelak erabilera publikoa izatea, osoko bilkura honetan eskatu zen bezalase, eta horrela ekidingo genuke batzokiaren pelotazoa, ez da? Bigarren emendakin batean, azterketa lanak aipatzen dira hezkuntza komunitatearekin batera, eskola zentroetako patioak diseinatzeko eremu berde gehiagorekin, jolas libre eta inklusiborako leku gehiagorekin, eta proposatzen dugu baita ere hirugarren emendakin bat, hezkuntza arloan 1,6 milioikoa nolabait hobetzeko isolamendua eta zentroetako instalazioak. Oroar, zer esan nahi du? Aretako parkinera bideratu beharreko dirua, hezkuntza eremura bideratzea. Kontutan izan da, getxon, gure ikasleek 1000 ordu urtean pasatzen dituztela, hezkuntza zentroetan uste dugu, komenigarriagoak liratekela neurri hauek nolabait hobetzeko eskoletako ekipamenduak. Proposatzen dugu baita ere, inbertsio bat egitea, aurreskola berri bat jartzeko Andra Mari eta Aldapa eremuetan. Egia da, komentatu izan den bezalase, aurten jada, hasiko garela aurreskola publiko berria egiten Romon, esan genuen arren ez gaudela ados aukeratu den kokapenarekin, baina hala ere, ez da nahikoa gure ustez, eskasa da eta banaketa eskasa egina dago geografikoki. Eta ikusi beharko dugu baita ere familiek zein behar izan dituzten beste auzo batzuetan. Kontutan izan da auzo hoietan asko hasten dabilela biztanleria etxe bizitza berriak egiten ari direlako. Beraz, aurreskola berri bat proiektatzea auzo hauetako, oso beharrezkoa iruditzen zaigu. Eta planteatzen dugu baita ere emendakin txikitxo bat, Reizkaterin sistema jartzeko eskoletan. Trantsizio ekologikoa eta mugikortasuna zer esan, utxune handiak daude aurrekontu honetan, bidegorria falta dira, ez da aurre ikusten bidegorri bakar bat ere. Planteatzen ditugu 200.000 euro bidegorri bat egiten hasteko, guretzat ezinbestekoa dela. Zein litzateke? Romo Areta erdiguneak Algorta erdigunarekin konektatuko dituna, pasaden egunean eman zizkiguten Bizkaibizien erabilera datuak, Aretako geltokikoak zein Algortakoak hoiek dira azken finan gehien erabiltzen direnak Bizkai guztian, eta zein beste proba behar ditugu. Bi eremuak betetzen dituen, konektatzen dituen bidegorri bat beharrezkotza jotzeko. Eta bukatzeko, esan beharra dut, politikan gertatzen den bezalete eta aurrekontuetan pasatzen den bezalase, hau lehentasun kontua dela. Zer nahi dugu? Udal berdintasun teknikari bat gure plantillan, edo behin-behinean kanpoko enpresa batiko entratatuko bat emakumeen etxerako. Kargu publikoen soldata altuak edo familientzako laguntza gehiago. Dirua oparitzea etxe bizitza jabei edo etxe bizitzaren presioa jaistea. Bigarren parkin bat aurrekoaren toki berean, areetan, edo eskola publikoak hobetzea. Egonaldia ordaintzea bidai eragilei, edo asteko merkatuak egitera gure auzoetan eta horrela bizi gehiago ematea auzoei eta lehen sektorari eta guztiei oro har. Hau lehentasun kontua da eta galdera hauek hain zuzen ere erantzuteko daude, erantzun behar diegu. Ikusi beharko dugu zertan gastatzen dugun aurrekontua eta zeintzuk diren alderdi bakoitzaren lehentasuna guriak argi daude eta islatu ditugu 36 emendakin partzial hauetan.
Eskerrik asko. Rodríguez jauna. Bai, bueno, edonor suposatuko duzu dezakenez guk etxe bizitzan finkatu ditugu gure zuzenketa garrantzitsu asko. Lehenengoa oinarrizkoa, ezin dira lur publikoak saldu diru ateratzeko. Ezin da hori egin. Hori egiten baldin bada gero ezin da etxe bizitzarekin kezkatu eta ez dakize. Hori egiten da, diru ateatzeko gero etxe bizitza politikak egiteko, diru ateatzeko ez da horren beste arrazori, beste gauza batzuk egiteko, esate baterako parkinak. Bigarrena da, saldu proposatzen, guk proposatzen dugu lur hori esaltzea eta lur horretan eraikitzea. Alokairuzko etxe bizitza publikoa batzuk. Kalkula egin dugu 20 etxe bizitzetarako, baina gehiago izan baldin badira, izan daitezke. Eta gero, egun utzi dagoen etxe bizitza mobilizatzeko, nahiko proposamen gure ustez, zirriborratu dugu proposamen osotxo bat. Hau da, neurri fiskalak aintzat hartzen dituena, baina baita ere diru laguntzak aintzat hartzen dituena. Proponemos hemos dibujado o esbozado un proyecto de movilización de la vivienda vacía. Etxe bizitza hutsa mugiarazteko proposamen batzuk egiten ditugu neurri fiskalak, kanonan instalazioa adibidez, kontutan hartzen dituena, baina beste kontu batzuk baita ere. Segurtasuna emateko jabeei, diru laguntzak, alokairuan jartzen badien etxebizitza konpontzeko, edo informazio bulego bat, edo abal publikoen programa bat, babes ofizialeko etxe bizitzen edo alokairuen kasurako, ez da? Abala falta denerako. Gauza bat agerikoa da. Ideologia bat izan dezakegu, pentsa dezakegu jabei diru laguntzak ematea ez dela egokia. Baina, oztopoi aurre egin behar diegu da ikusi nola aurre egin. Programa hau guretzat garrantzitsua da, 750.000 eurotan kokatua dago, eta kontutan hartuta beste 400.000 bideratu dila udalonek, 1.150.000 euro sari gara. Oinarrizko neurria proposatu ditugu, eta horiek azken finean bestelako herri eredua islatzen dute. Mugikortasuna ere garrantzia da. Herribusa hor dago, herribusa egingo denala ez ikusiko dugun, baina gu auzotasi ekarri dugu berriro. Mugikortasuna askotan ez dago talde handien mugikortasunean, baizik eta mugikortasun berezitxoan ere agertu daiteke eta gure biztanleriaren adina ikusita, gure ustez auzotasi ere interesgarria izan daiteke. Eta gero, ikusten dugu Bizkai Bizik ekarri dituen onura asko, baina onura horiekin ere gabezi batzuk azalarratu dira, eta agian gabezi horiek azalarratzeko berriro getxo bizi berreskuratzea legokelatzo txarto. Eta gero, badauzkagu beste neurri batzuk que buscan la peatonalización, o estudios que nos permitan peatonalizar. Eremuak oinezkoentzako bihurtzeko aukera ere badugu, eta hala, kale desberdinak oinezkoentzako jar ditzakegu Sarriko Baso, Andres Cortina eta beste asko, eta beste bat oso garrantzitsua litzatekela eskola ibilbidetarako. Eskola inguruetan kale guztia peatonaliza ditzakegu. Ez kale osoa, baizik eta eskola ingurua. Hori oso garrantzitsua litzateke. Peatonalizazioa ez oso modu zeharkakoan, baina honek badu zerikusia trantsizio energetikoarekin. Lehen esan dugu eta berriro diogu, ez dago plan bat trantsizio energetikoa lantzeko udal honetan. Udal honetak hainbat eraikin ditu. Non dago plana energia berriztagarria txertatzeko plan horietan, fadurarako bakarri daukagu. Orain musika eskola aipatute, baina ez dago planik. Non dago horrelako plan bat ezagutzaren transmisioa aukerena bermatuko duena herritarrentzat. Komunitate energetikoak sortzeko eta barretarako. Argi dagoen bezala, hauze guztia ez da irtenbidea izango klima aldaketaren aurrean. Baina, gauzatxo txikiak egin ditzakegu leku txikietan guztiak batera eta horrela, azkenean ondorioak lortuko ditugu nahi ditugun ondorioak eta hortxe lidergoa udalarena izan beharko litzateke.
las que también suman cerca de 1 millón de euros. Eta milioi bat euroko emendakina planteatu dugu zentzu hortan. Eta, bueno, gizarte energetikoaz ari bagara, komunitate energetikoez mimenagaz hitz egin behar dugu. Mimenaga ezegune bat da, abandonatuta dagoena, Berangoko udalarekin tartean dagoena. Egiten baldin badira. Zergaitik ez Mimenaga berreskuratu herritarrentzat, lehenengo ibaiarentzat, ondoren herritarrentzat eta gozamenerako eta bere naturaltasuna berreskuratzeko ahalbidea jarri. Horri ere garrantzia handia ematen diogu, baina horretan ere udalaren isiltasuna beti izan da nahiko isila. Eta klaro, gurutxontziak ezin dugu baztertu. Osea, gurutxontziak herri honetara ekartzen dute jende asko, gehiena herri honetatik pasa egiten duena, azken aldi honetan patsu geratzen dira, baina gehienak pasu egiten duena, eta jende asko horrekin batera kutsadura asko. Gurutxontziek islatzen dute turismo eredu zaharkitu bat, eta epe ertainean edo epe luzean beste turismo eredu batzuk bilatu beharko ditugu. Eta turismo eredu horiek izan beharko dira gure nortasunean oinarrituta eta ez gure nortasuna malgutu turismo ereduari egokitzeko. Eta horretan ere ez dugu ezertxo ikusten. Turismoa ere ekonomia da, eta lehen Alderdi Sozialistak esaten zuen guk proposatzen dugun tokiko txamponan oinarritutako kontsumo zirkuito bat eratzea, ez dela, que no se había probado su efectividad. Ya sabemos. Bai, badakigu leku gehienetan, bai, baina bueno, egoera hain desegokia da, arriskatu behar dugula. Eta, bueno, porrot egin dezakegu bai, baina gure babesa izango duzu, baina horrelako pustuak egin behar ditugu. Izan ere, autokonplazentzian erori zarete, eta hortik atera beharra dago gauza gehiago egin behar direla, bai, baina esan dugu. Emendakin partzial hauek lagungarriak izan daitezke. Aurrekontuak hobetzeko, baina hoberen alitzateke hasieratik gauzak ondo egitea eta ez gero emendakin partzial hauek aldatzen hastea. Berauek ez dutelako aurrekontua errotik aldatu. Eta hau bada guretzako oso garrantzitsua. Hau da, zerbitzu publikoak batetik proposatzen dugu hirigintzarloan egin behar dela azterketa bat, auditoria bat, hori lehengunean proposatu genuen plenoan, eta berriro esaten dugu, eta egin behar da jakiteko benetan zer gertatzen den, ze lehenguneko batzordean hor izbat asko bota ziren, baina oraindik txostenak ez ditugu jarri. Ez ditugu jaso, hemen ez dakigu zer egingo den, eta nahiko inkoherentzia batzuk nabaritu genituen. Eta baita ere nahi ditugu azterketak egin ikusteko cómo podemos ikusteko nola berreskura ditzakegun zerbitzu zuzenean eskaintzeko aukerak. Esate baterako, garbiketa zerbitzuan horretarako azterlanak egin behar ditugu, eta horretarako oinarrizko gauzetako bat da zaintza sektorari merezi duen garrantzia ematea. Aukera daukagu etxez-etxeko arreta zerbitzua berreskuratzeko eta nahi dugu zuzenean ematea zerbitzua izan ere zerbitzu hauek feminizatuta daude, prekarizatuta daude eta momentu honetan eredu hori aldatu behar da. Uste dugu etxez-etxeko laguntza zerbitzua zuzenean eskaini beharreko zerbitzua dela, ulertzen dugu Alderdi Popularrari eredu aldaketa radikala ziruditza, baina guri bai. Batzuk berdimensionatu behar direnak edo aztertu behar direnak, artxiboa esate baterako, edo hilarria esate baterako, eta horien inguruko azterketa bat egin nahi dugu baita ere. Beste proposamen batzuk jartzen dute, behitu kontrako bakardadearen, pertsona nagusiak aipatu dira hemen, gure ustez bakardadearen kontrako plangintza oso bat egin behar dela, arlo guztiak aintzat hartzen dituena, eta bakardadearen erpin guztiei heltzen diena. Eta hori ez dugu ikusten, eta hori da egiten dugun beste proposamen bat. Eta gizarte kohesio arloari dagokionez, berdintasun arloari zer esan. Berdintasun arloan egia da gurari etxearen irekiera bitartik gehiago ekarriko dituela, baina gure ustez, gurea bezalako herri batek eta daukan biztanleriarekin aintzat hartzen, behar dugu beste berdintasun teknikari bat. Behin eta berriro esan dugu, eta behin eta berriro esango dugu.
Gero badauz batzuk pentsatu dezaketen txikiak diren beste proposamen batzuk, baina ez diren txikiak, eta da parkei eragiten dietena. Batez be parketan umeak jolasten direnean, eta gure herria zahartzen ari denean, umeak ikustea erabat pozgarria dela, eta hainbat parke konpondu behar direla. Badago kontratu bat nahiko eskasa ikusten dugunaren arabera parke horiek konpontzeko da bere osotasunan ezartzeko, baina proposatzen dugu Hortxadarreko parkearen estalpea askotan estale eskatutakoa, alde baten estalpea, Askorri barkatu Aldapaseko parkearena, Arriguragako parkeare, Aretakoa, Santanakoa, hainbat parke konpondu egin behar dira. Kirol arloan planteatzen dugu, behin da berriro eskatu dugun errotatzu inguruan, edo beste inguru batean baldin bada, abentura eraikuntza bat, eraikin bat, eta hor sartu hainbat kirolak, eta baita ere Andramari kiroldegiaren birgaitzeko proposamena. Gure ustez hori aspaldi eskatutakoa eta garrantzitsua da. Eta gero, ezin ahaztu diru laguntzak. Hemen aipatu da, herri honek dakan sare soziala edo ekintzaile sozialen egoera. Se ha mencionado que se suben algunas. Es cierto que hay muchas subvenciones. Egia da, diru laguntza asko daudela, gizarte kohesiorako direnak igo dira, baina besteak ez dira igo. Eta kasu batzuetan gainerakoak ez dira igo. Badago datu bat kontutan hartu behar dena, 2008ko urtarriletik udalerri honetan, Euskadi osoan inflazioa 9,9 igo da, urtarriletik. Diru laguntzak 2008ko urtarrietik 9,5 bakarrik igo dira, eta horregatik proposatzen dugu gehiago igotea. Gizarte kohesiokoak ez, ja igo direlako, baina bai kirolekoak, euskarakoak, igo behar ditugu diru laguntza horiek. Ezin dugu esan, gure gizarte sarea oso garrantzitsua dela da gero horrela kondenatu. Diru laguntzak murriztuz inflazioagatik. Agortzen ari zaidanez, gero hitz egin dut merkataritzaren inguruan, ze hor aipatu dira diru laguntza batzuk, eta, bihar aipatuko ditugu. Baina bai hitz egingo du gero auzoen inguruan eta proposatu ditugun beste kontu batzuen inguruan. Eskerrik asko. Díaz Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Elkarrekin Podemos nos ha dicho... Elkarrekin Podemosek de una visión ideológica concreta. Ikuspegi ideologiko zehatza aipatzen du. Compartimos. Eta esaten du gobernuko taldeok partekatzen dugula Alderdi Popularrarekin. Esan denez bezala, nik bai uste dut ideologia dagoela aurrekontuetan, bai, noski. Baina horrez gain, tresna bat da, milaka neurri jasotzen dituena. Eta gure ideologiak jartzea pertsonen zerbitzura eta adostea gure lana da, egindako lana da. Esan den bezala, ziur aski, ez da, babestuko dugun taldeon aurrekontu hau da, banaka ez genuke hori egingo, baina inork ez du botererik lortu banaka. Beraz, elkarrizketa eta adostasuna lortu behar ditugu. Eta bai, noski uste dugu aurrekontua ona dela eta adostasun ona lortu dugula. Horregatik ez gaude ados esandakoarekin. Eta nik, ez dakit bateragarria den, zure eredua edukitzea eta desberdinen artean adostea herritarrei erantzuteko. Sektarismoa da horren aurkakoa esatea. Nik uste dut bateragarria dela esandakoa eta zorroztasun gutxi erakusten dutela aurka egiteko arrazoia bada norekin. Eta hori lehenesten baduzue eta ez zertarako horrez gain. Agerian usten du zein den Elkarrekin Podemosen jarrera, baztergarria dena eta adostasunerako jarrerarik ez duena, erakutsi duen bezala azkenengo ekitaldi guztietan. Eta horrez gain, neurtzeko irizpide bikoitza dago. Elkarrekin Podemosek edo EH Bilduk bat egiten badute Alderdi Popularraren proposamen batzuekin edo modu irekian babesten badituzte bere neurri batzuk ez da ezer gertatzen. Baina gobernu taldekook lan egiten badugu adostasuna bilatzeko argi eta garbi uko egiten diogu gure ideologiari Alderdi Popularraren tesiak inposatuz, hemen esan den bezala. Ez badugu beste talde batzuekin ituntzen rodilloa inposatzen dugu. Esan izan den bezala, baina akordiora heltzen bagara, eskuinera saltzen gara. Esango diguzue zeintzuk diren zuen neurriak. Zuen ustez eskuinekoak direnak. Azalduko diguzue
batzuk babestuko dituzue, Alderdi Popularraren emendakin batzuk proposatutakoak babestuko dituzue eta esango diguzue zein koloetakoak diren. Elkarrekin Podemosek esaten du nahiago duela aparkaleku pribatuarekin jarraitzea eta ez publiko bat egitea. Argi geratu zaigu, zentzu horretan. EH Bilduk aipatu du ez dagoela negoziatzeko borondaterik eta berriro ere esango dugu. Egitateek kontrakoa erakusten dute argi eta garbi. Gobernu taldeak elkarrizketarako prozesua ireki du eta beti azkenengo urteotan bezalaxe emaitza berbera lortu dugu. Hemen badaude 3 alderdi negoziatu nahi dutenak, badakitenak ituntzen eta badaude 2 momentuz ez dutenak lortu. Espero dugu aldatzea, baina momentuz bakarrik izan dira gai haiekin. Hau da, haien artean negoziatzeko. Etxebizitzari dagokionez esaten dute ez dugula ezer egingo jakitun gara, arazoa oso larria dela herritarrentzat eta etxebizitzarekin lotutako legeria guztia, bai Euskadin, bai Estatuan, pesek bultzatutakoa da. Eta gure funtsa dauka sailburu sailean eta erantzukizunak ditugunean asko egiten dugu horren alde eta etxebizitza harago doa, udaleremutik harago doa eta denok dakigu hori. Bat egin behar dugu erakunde guztiok, baina ezin da esan den bezala hemen, ez dugula horre egiten etxebizitzaren arazoari. Hala, 1.000.000 euro baino gehiago jasotzen dira etxebizitzaren eremuan. Izan ere, udaberrian behin betiko onartuko dela APO uste dugu, eta fake politika erabiltzen jarrai dezakezue, baina gure APOak etxebizitza asko jasotzen ditu, babeseko asko. 3 etxebizitzetatik 2 izango dira babesekoak, eta bai EH Bilduk, bai Elkarrekin Podemosek, ukatu dituzte 2 mugarriak, 2 onarpenak, 2 mugarri egon dira, behin betiko onarpenera heldu arte hurrengo hilabeteetan. Eta gainera, laguntzak mantentzen dira gazteei alokairuan laguntzeko. Badakigu ez direla perfektuak. Noski, badakigu baina laguntza bat dira, zuzenean ematen dena eta beharrezkoa dena. Eta gainera, prest gaude Eusko Jaurlaritzarekin lanean jarraitzeko. Izan ere, horrek emaitzak ematen ditu babeseko etxebizitza gehiago sortzeko. Inoiz baino gehiago egingo dira, inoiz ez da nahikoa, hori egia da. Horrez gain, eta argi izango dugu, lan egin behar dugu, zehazteko neurriak, esartzeko neurriak utzik dauden etxebizitzak mugiarazteko. Ados gaude eta hor beti egongo gara elkarrekin. Beti ere indarreko legeria betez. Horregatik, aurrekontua erreserbatzen ari gara PMS-erako eta horregatik etxebizitza plana onartu nahi dugu behin betiko onartzen denean APO. Horregatik ez gara sartuko eztabaida sinplistetan. Etxebizitzaren konponbide orokorra ezin delako berehala lortu eta ezin delako udalerri bakar batetik egin, baina aurrekontu hau eta gobernu taldearen ekintzak horretara bideratuta daude, nahiz eta asko falta den egiteke. Eta hezkuntzari dagokionez, esatea abandonatuta daukagula hezkuntza publikoa lotsagarria da argi eta garbi. Ez naiz berriro errepikatuko eta ez ditut berriro ere esango zeintzuk diren aurreikusitako jarduketa guztiak hezkuntza azpiegituretan. Eta berriro ere esango dut, eskari guztiei erantzuten diegu. Guztiei erantzuten diegu. Hezkuntza zentroek egindako guztiei erantzuten diegu. Eta gainera, zentroek eskatzen ez dituzten arren, udalerekinetatik beste gauza batzuk egiten dira. Eta eskerrak eman nahi ditut, konexio itzela dagoelako eta entzute aktibo itzela dagoelako udaleraikinetako seietatik. Baina zer esan nahi du Elkarrekin Podemosek? Diru publikoa ekartzea obrak egiteko, naiz eta beste batzuen eskumenak diren, baina nondik kenduko dugu dirua, zer egiteari utziko diogu, azaldu beharko dute. Ez gara mugatzen ari partxeak egitea, ez gara mugatzen ari partxeak egitera, hori lotsagarria da, elkarrizketa etengabea daukagu hezkuntza komunitatearekin eta modu planifikatua lan egiten dugu premia guztiak asetzen eta gainera horregatik zehazten da aurrekontuan. Ematen du, Elkarrekin Podemosek ez duela ulertzen, baina ez dugu inbertsiorik egingo baldin eta legez eskumena ez badugu eta beste administrazio baten eskumena denean, Eusko Jaurlaritzarena kasu honetan. Eta horrez gain, zentroei laguntzen diegu, elkarrizketa sortu nahi dutenean autonomia erkidegoko administrazioarekin, Eusko Jaurlaritzarekin, eta hori egiten ari gara, ezin da aurkakoa esan. Hori aitortzen dutelako bai zentroek, bai ANPek. Ondo dago, emendakinak egitea, zuzenketak egitea ondo dago, baina zorroztasunez egin behar dira. Eta ez dut berriro ere zango, zeintzuk diren zentroi eskainetako eskuartze guztiak. Zentro guztiei eskaintzen dizkiegu horiek gela guztietan eta adin guztietarako. Eta harrera oso ona dute klaustroetan eta familien artean. Beraz, ezin gara ados egon ez dugula inbertitzen hezkuntzan eta Elkarrekin Podemosek proposamen argiak baditu zentzu horretan, eta fake itxalitik harago joan badaiteke, aurrera ziurazki udal eskaintza hobetu alko da eta pozik hartuko dugu. Badago bat, aipatu ez dudana lehen.
Gogoraraziko dut orain. Profesionalak areagotuko dira zerbitzu psikosozialean eta sozioedukatiboan. 3 hezitzaile gehiago egongo dira kalean, azkenengo pleguetan jaso den bezala, presente egoteko eskola patioetan eta absentismoa lantzeko prebentziotik. Izan ere, hori da udalen beste eskumen bat, eta zehazki gizarte zerbitzuen eskumen bat hori da. Izan ere, hori ere bada hezkuntzarako eskubidea bermatzea. Hurbil egotea, zaurgarritasunetik hurbil loturak sortzea familiekin eta ikuspegi sistemiko batetik lan egitea. Hori egiten ari gara. Haurreskolen ezarpenari dagokionez harrituta gaude sartu duzuelako osoko zuzenketan. Joan den hilabetean, partzialetan sartu zenuten, baina iragarri dugu Romon irekiko dela haurreskola berria, badakigu zuentzat ez dela inoiz nahikoa, baina landu dugu proiektu hori eta gainera, babestu da Next funtsekin. Halaber, 3 euro bakoitzet, 3 eurotatik 2 estaliko ditu inbertsio horrek. Eta gainera doakoak izango dira plazak eta jarraituko dugu horrekin lan egiten eskariaren arabera, noski. Agian Elkarrekin Podemosek egin dezake hori guztia urtebete bakar batean, baina gu mugatuta gaude, bai giza kapitalean, bai kapital ekonomikoan mugatuta gaude. Eta ez gaude ados erreferentzia horiekin. Esan duzu ez dagoela erreferentziarik jasangarritasunari. Argiteria ordezkatzen ari da, hiri autobusa sortuko da eta gainera. Esaten duzue, ez dagoela konpromisorik kanpo usteko pertsona batzuk, hori esan da. Aurrekontua igotzen da arlo guztietan, eta proiektuak, programak eta zerbitzuak ematen dituzte arlo guztiek pertsonentzat, eta gainera gizarte kohesioko aurrekontua areagotzen da, urtero igo den bezala. Sozialistok kudeatzen dugunotik areagotu da urtero eta 13 milioi eurora heldu gara zerbitzu berriekin, finkatu zerbitzuak eta zerbitzuak areagotu. Horrez gain, diru laguntzak igoko dira, hezkuntza aurrekontua igo da, eta azpiegitura berria sortuko da eguneko arreta emateko eta komunitate etxebizitza emateko adinekoei Iturribarriko udal lursailean, eta hori ez da makala. Beste udal batzuetan bezalaze, zorroan gera gintezke, baina premia bat da. Adineko asko daude Getxon eta horregatik beharrezkoa da lan egiten jarraitzea eta zaintza publikoak ematen jarraitzea eta horiek indartzea, eta hori egin izan dugu. Ez gara konformatzen adinekoei arreta emateko plazekin, lehenengo mailakoei, plaza gehiago nahi ditugu eta horretarako inbertsio ekonomiko handia egin behar da, eta udal lursail batean egin nahi dugu, egintzaldi honetan ez dugu itxaron nahi. EH Bilduk kritikatu du sustapen ekonomikoko arloa eta leporatzen digu logela eredua defendatzen dugula eta saltoki txikiak ez ditugula babesten. Oso garrantzitsua eta larria da hori esatea. 2024an perko aurkeztu da eta aurten aurrekontuetan jasotzen da jarduerak abiaraziko direla. Besteak beste diru laguntzak areagotuko dira. Zuzkidura emango zaio lonjak piztu programari, seinaleak areagotuko dira. Takila jarriko dira eta EH Bildu enpresen foroan dago. Ez dugu uste saioetan edo mahaian sektore ekonomikoek esan duten abandonatzen dugunik merkataritza bere sorira. Nik ez dut hori inoiz entzun foro horretan, eta bai, aukera politikoa dago oposizioa egiteko eta errespetatzen dugu oposizioa demokraziarako funtsezkoa delako. Edozein dela ere zuen arrazoia hori esateko errespetatzen dugu, baina uste dugu zintzoagoa izango litzatekeela egia esatea. Erronkasko ditugu betetzeke noski etorkizunean, eta gure lana da baliabideak, programak, proiektuak esartzen jarraitzea, aurreratzen jarraitzeko. Aukera daiteke oposizioa egitea modu eraikitzailean edo oposizio lana egitea zenbat eta okerrago hobeto politikoki zuen irabaziak edukitzeko. Errespetatzen dugu eta bakoitza jakingo du zein den bere erantzukizuna. Alderdi sozialista beti egongo da eraikitzeko prest, hori erakutsi dugu, gure ibilbidean beti egongo gara batzeko eta ekarpenak egiteko, eta horregatik nahi dugu egon gobernuetan proiektu bat daukagulako Getxorako, herrialde honetarako, eta badakigulako lan egiten adostasunak bilatzeko, aurrera egiten jarraitzeko, naiz eta egiten den guztia, ez zaigu gustatzen, dana zaigu gustatzen, baina egiten dugu lan adostasunetara heltzeko. Díaz Andrea, Zorrialekerik gai ona. Muchas gracias. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi berriro. Esan dugun bezala eta gure bozeramaileak esan duen bezala, osoko zuzenketen eztabaidan Alderdi Popularrak parte hartu zuen negoziazio bileretan eta bere helburua zen aurrekontua hobetzea. Borondatearekin adostasunera heltzeko.
Beti ere, positiboa bazen herritarrentzat hasiera batean, gure taldeak zenbait proposamen egin zituen. Horietako batzuk onartu ditu gobernu taldeak eta beste batzuk ez. Beste batzuk ukatu ditu, udal taldeak esan bezala, udal gobernu taldeak. Baina beti bezala, talde guztiok laga genituen gure hasierako proposamen batzuk akordio batera heldu ahal izateko. Eta uste dugu positiboa dela Getxoko herritarrentzat gure akordioa eta aurrekontua hobetu dutela gure ekarpenek eta proposamenek. Hala, arlo askotan heldu gara akordio batera. Aparkalekuetan, gizarte kohesioan, merkataritzan, kulturan, kirolean, mugikortasunean, ingurumenean edo turismoan, besteak beste. Hasteko berriro ere esango dugu esandakoa eta aurreko eztabaidan esandakoa. Beharrezkoak dira hobekuntzak Salziduko 9 arrapala mekanikoetan eta Bidezabaleko 4 arrapaletan. Eta gizarte kohesioko emendakinei dagokienez, azaldu den bezala, bideratuko dira 750.000 euro egiezin bat erabiltzeko Iturribarren eguneko arreta emateko edo komunitate etxebizitzak egiteko. Eta hori garrantzitsua da. Akordio batera heldu gara udal gobernu taldearekin aztertzeko elkarrekin zeintzuk diren indarguneak eta gabeziak eguneko etxezetxeko zerbitzuan eta arnaz zerbitzuan. Etorkizunean, hobekuntzak lortzeko bi zerbitzu horietan. Horrek herritarrei eragiten dien onurarekin. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esango lukeen bezala, eskuineko kontu bat izan beharko da zerbitzu horiek hobetu nahi izatea. Eta gizarte kohesioarekin jarraituta oso garrantzitsua da lortutako akordioa. Helburua da dirulaguntzak igotzea elkarte batzuei oso ondo lan egiten dutelako pertsonei laguntzeko. Pertsona horietako asko egoten dira zaurgarriagoa den egoera batean eta akordio hori islatuko da biharko osoko bilkuran. Argia Fundazioa sari gara, Sarekidez, Gurutze Gorriaz eta Dale Kandela elkarteaz. Dale Kandela fest jaialdiarekin. Ekitaldi hori solidarioa da eta ela ikusarazi nahi du ekitaldiak eta babesa eman nahi die gaixoei eta bere senidei eta zaintzaileei. Askotan kritikatu diogu gobernu taldeari abandonatuta edukitzea zenbait udal eraikin. Batzuk hutsik daude eta ez dute inolako erabilerarik. Utzikeria handia duelako udal gobernu taldeak eta horren adibide argia da lonja bat. Lonja bat erosi zuen udalak 2006ko azaroan Padre Félix de la Virgen kalean ludoteka bat egiteko Algortan. Utzik egon da lonja hori 18 urtez. 18 urte bai. Baina alderdi popularrari esker, azkenik, behingoz erabiliko da lonja hori eta ludoteka egi bihurtuko da Algortan. Eta beldur gara, edo beldur ginen, gauza bera gertatuko zela Tangora etxearekin Algortan, horregatik posten gara. Akordio batera heldu garelako gobernu taldearekin, gizarte kohesioarekin lotutako elkartek eraikina erabil dezaten eta parkelekuari eta trafikoari dagokienez, trafiko aldatu da Kirol Portuko eta Txomintzuko biribilgunen artean, Bidegorriaz eta Basealekoaz gain, asko erabiltzen dituztenak herritarrek, utzik dagoen espazio bat geratu da. Ez dakit ondo ulertu dudan, EH Bilduko bozeramaileak ez dakit hori esan duen, baina berdegunea dela esan du. Horrez dago berdegunerik, agian gaizki ulertu dut. Baina espazio hori utzik dago eta ia ez du inork erabiltzen ohikotasunez. Eta guk uste dugu beharrezkoa dela erabilera bat ematea utzik dagoen espazio horri eta aparkaleku hori Tamarizerako bateriarako aparkalekua izan dadin. Horrela, bikoiztuko lirateke aparkaleku plazak beharra dagoen leku batean. Eta gainera horrek ez luke eragingo Bidegorrian. Asko erabiltzen dutelako Bidegorria herritarrek. Horregatik, gure emendakinetako bat izango da erreformatzea gune hori. Gune horretatik jarraituz, aurreikusita dago aurrekontu batean, gure emendakin bati esker instalatzea kontxa akustiko bat Kirol Portuan edo Portu Zaharrean arte eszenikoak antzesteko egiturari esker. Egitura hori oso onuragarria da musika eta soinua helarazteko. Noski kontsultatuko zaie herritarrei eragozpenik esortzeko akustikoki eta zergatik proposatzen dugu hori? Beti defendatu dugulako hori egin behar dela. Hala, kultura ekitaldiak egin behar dira kalean ahal dela eta auzo guztietan. Eta ulertzen dugu, Portu Zaharra eta Eskirol Portua, gune egokia dela eta merezi duela leku espezifiko bat kultura ekitaldiak egiteko. Proposamenak egin ditugu onartuak izan ez direnak, eta horietako bat
berriro ere azpimarratuko duguna da kostako pasarela aportu zaharra Arrigunagarekin lotuko lukeena. Gure ustez, oinezkoentzako konexio hori kostaldetik egokia izango litzateke eta asko erabiliko lukete oinezkoek ikusgarri izango litzateke eta paisaia balio itzela izango luke. Nahikoa da kostaldeko udalerriak bizitatzearekin ikusteko zein aukera erabili diren kosta konektatzeko. Nahikoa da amildegian egokitutako pasabide batekin. Eta bereziki aipatu nahi dugu emendakin bat onartu zen eta historikoa izan da aldarrikapena gure alderdian. Eta hori da kultura zentroa Poligono Gorrian. Poligono Gorria urrun dago, ez dago udalbulegorik gertu, eta horregatik herritarrek ez daukate aukerarik udalizapideak egiteko, edo ez dute orain arte aukerarik izan bilerak egiteko. Behingoz, aldarrikapen hau egi bihurtuko da. Konprometituta daudelako €1.200.000, bertako herritarrek, Poligono Gorriko herritarrek, gune bat izan dezaten udalizapideak egiteko, bilerak egiteko, eta aisialdirako gune bat izan dezaten, bertan ekitaldiak ospatzeko bai gizartearekin, bai kulturarekin lotuta. Eta merkataritzari dagokionez, azaldutakoaz gain, hau da, getxo modako laguntzak areagotuko dira, eta elkartei emango zaizkien diru laguntzak igoko dira, baina takila adimendunak ere jarriko dira, gure merkatarien banaketa errasteko eta bere merkaturatze bideak areagotuko dituzte. Horrela, kontsumitzaileek aukera izango dute produktuak erosteko, naiz eta saltokia itxita egon, eta turismoari dagokionez askotan esan dugu, getxo atxe geratzen ari dela promozio turistikoari begira, eta autokarabanen turismoa horren adibide da. Gure taldeak, behin baino gehiagotan aurkeztu ditu mozioak getxon autokarabanen parkin bat egiteko. Gero eta udalerri gehiagotan gertatzen den bezala duela 10 egun, edabideetan esan zen, Amorebietan, eraikiko dela horrelako aparkaleku bat, eta gure emendakinetako bati esker Lagaleako gunean aparkaleku bat egongo da autokarabanistentzat, ur hornidurarekin, saneamenduarekin eta argiteriarekin. Bestalde, hondartzetan gertatzen den bezala, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, bai Espainian, instalatuko dira takilak, kasu honetan Ereagako hondartzan. Eta horrela erabiltzaileek aukera izango dute bere objektuak bertan usteko lasaitasun osoz hondartzara joaten direnean eta hondartzaz gozatu ahalko dute kezkatu gabe bere objektuez. Hala, proposamen bat egiten duten maiz herritarrek eta prozesu parte hartzaileetan maiz eskatzen dute komun publikoak instalatzeko. Bide batez, Algortako erdigunean eskatzen dituzte komun publikoak eta gure emendakinaren onarpenarekin kasu egingo zaie herritarrei eta komun publikoa egingo da Teietxe plazan. Eta badago beste proposamen bat askotan eskatzen dutena herritarrek eta hori da erabilera ohikoa ematea Bihotzalai plazari. Hemen proposamen desberdinak ditugu bai, aitortzen dugu. Herritarrek eskatzen dute kirol espazio bat izan dadin eta gure taldeak beste proposamen bat dauka, gure helburua izango litzateke berdegune bat izatea. Eta nik uste dut, zentzu horretan, talde guztiok garela jakitun Bihotzalai plaza konpondu behar dela, bankuak kendu behar dira, margoak edo pintadak kendu behar dira, baina beste zeo zer egin behar da. Eta guk nabarmendu dugu Bihotzalai izan behar dela leku segurua, eragozpenik gabe, inguruko herritarrentzat edo auzokidentzat. Kontuan hartuta beharrezkoak direla reformak San Nikolaseko liburutegian, aurrekontu akordioak aukera emango du modulak gaitzeko ikasketa gelekin. Eta kirolari erreparatuz, ez da sekretu bat, desadostasunak ditugula gobernu taldearekin. Thinking Fadura prozesuaren lehentasunarekin lotuta, baina Fadura betzeko aurrera egiteko akordio politikoa dago birgaitzeko graden eraikina atletismo pistaren eta rugby zelaiaren artean. Armaiak hobetuko dira eta hiri kirolari dagokionez parkur gune bat gaituko da, forma eta tamaina desberdinetako hormigoiko blokeekin eta gainera egitura mekaniko bat jarriko da, ariketa hau egiteko, parkur egiteko, gero eta pertsona gehiagok egiten dutelako, eta kirolarekin amaitzeko eskaera ohikoa izan da azkenengo prozesu parte hartzaileetan, eta hori izan zen padel pistak estaltzea gobelako kiroldegian. Ados gaude eskaerarekin oso logikoa delako, baina baliteke pistak estaltzearekin ikus eragin negatiboa sortzea. Horregatik akordio batera heldu da emendakinaren bidez, prozesu parte hartzaile bat egiteko bertako auzokideekin, golf sarreko auzokideekin, jakiteko zein den bere iritzia estalkiaren ikus eraginari dagokionez. Eta ingurumenarekin lotutako proposamenei dagokienez,
hiri autobusa aipatu du gure bozeramaileak ostroko zuzenketen eztabaidan, horrez gain eta ikusita ez dagoela birkarga puntu nahikorik ibilgailu elektriko edo hibridoentzat, emendakin bat onartu da, 5 elektrolinera instalatzeko horrela, Manuel Gainzako aparkalekuaz eta kirolportuaz gain, beste gune batzuk egongo dira, erdigunean, elektrolinerak izango dituztenak bestalde, hiri hondakinen kudeaketa hobetzeko eta saiatzeko elikagai hondakinak murrizten, soberakinen kudeaketa egingo da eskola zentroekin, eta helburua da hondakinik ez egotea elikaduran. Eta proposamenetako bat, eta bukatzera goaz, proposamenetako bat egin dugun maiz duela urte asko, eta hori lotuta dago markezinen instalazioarekin, udalerriko gune batzuetan zeinetan, bus geltokiak dauden, baina Bizkaiko Foru Aldundiak ez dituen instalatu. Aurrekontu akordioan, eskaera egingo zaio aldundiari horiek instalatzeko, markezinak jartzeko. Aldundiak jaramonik egiten ez badio gure aldarrikapenari, udalak jarriko ditu markezina horiek. Villamonte eta San Martín etorbidea, Lorenzo Ariza parkearen ondoan, leku garrantzituak dira zeinean instalatu behar diren, eta hurrengo txandan, bukatuko dugu azaltzen zeintzuk diren gure emendakinetako batzuk, eta azalduko dugu zein den gure jarrera besteek aurkeztutako emendakinen aurrean. Eskerrik asko. Uriarte jauna. Eskerrik asko, alkate. Informazio batzordean esan nuen, eta orain barriro diot, eskerrak eman nahi dizkizuet, udal talde guztiei zuzenketak egiteko egindako aleginatik. Aurkezten dugun aurrekontu proiektua oso dokumentu zehatza da, eta ez da arraza erabakitzen nondik kendu zuzenketa bidez gehitu nahi diren ekintzak finantzatzeko. Bereziki, eskertu nahi diot PPri akordio batera iristeko erakutsi duen prestasuna, akordio honi esker, zehaztu ahal izan dira bere bozeramaileak aipatu dituen ekintza batzuk, eta 2025erako getxoko aurrekontu orokor osoa onartzea albitzen du. Además, también hemos acordado unas acciones... Gainera, biharko ohiko osoko bilkuran eztabaidatu eta bozkatuko ditugun hainbat ekintza ere adostu ditugu. Hala nola, errugbiko, atletismoko eta velodromoko armaien finantzaketa. 2025ko lehen zatian osoko bilkurara ekarriko duguna. PPk aurkeztutako 17 zuzenketak informazio batzordean onartu dira eta osoko bilkura honetara datorren irizpenean sartu dira. Kontuan hartuta finantzazio bide hori guztiak eta aurretik onartutakoak, ekintzak finantzatzeko eskema hau daukagu. Mugikortasuna eta irisgarritasuna. Publiko egin zen bezala, 24ko aurrekontu akordioan jakinarazi zen bezala, lan egiten ari gara, egungo mesedetako aparkalekoa berreskuratzeko kontzesionario batek ustiatzen duena, eraiki zuena. Eta aldi berean, proiektua martxan dago, eta aparkaleku berriaren eraikuntza finantzatuta dago. Zehazki gaur egungoaren ondoan bi ekipamenduak osagarriak dira eta lurpeko aparkaleku bakar bat izatera bideratuta daude. Aparkaleku horrek hainbat sarbiderekin aretara eta Erroma auzoaren zati batera emango du zerbitzua. Hiriko aparkaleku honen eremua edo eredua Manuel Gainzaren eredu berbera izango da, hau da, kontzesioa kudeatuko da eta berria egingo da udalaren diruarekin, eta gero bi aparkaleku horiek ustiatuko dira batera aparkalekua zaintzeko eta ustiatzeko. Eta eraikuntza erabat publikoa izango da, ez dago kontzesionariorik kasu honetan. Manuel Gainzan hala egin zen, Bilduk esan zuen bere ideia izan zen, baina Bilduk bat egin zuen ideiarekin, ingenieritzak egin zuelako proposamena, ingenieriak egin zuen proposamen hori udal teknikariek proposatu zuten, diseinu bat egin zuten eta udal ogasunetik ikusi genuen finantzatu alzela, eta gero politikoki denok ikusi genuen ondo zegoela ideia hori. Manuel Gainzako ereduan Bildu kritikatu zituen tarifak, edo tarifa eredua kritikatu zuen, baina ikusi da funtzionatzen duela. Horrez gain, hiriko udal autobus zerbitzua martxan jarriko da, eta egi izango da hurrengo urtean. Aurreti asko azterlanak aurrera doaz, eta horregatik laster horien berri emango dugu eta jakin ahal izango dugu zeintzuk diren hurrengo urratsak. Unerik garrantzitsuena izango da, lehenengo busak getxon zehar zirkulatzen ikusi ahal izatea, eta nik uste dut denok ikusi nahi dugula, eta bere ibilbideak egitea nahi dugu denok proba pilotuaren barruan, eta horrela denok aterako ditugu ondorioak, linea desberdinak zehazteko apur bat beranduago.
Horrez gain, udalerriko arrapalak eguneratuko dira 2 milioi eurorekin. Eta Bidezabaleko lau arrapalak erabat berrituko ditugu eta saltziduko 9 arrapaletako makineriaren zati handi bat berrituko dugu. Eta horrez gain, Ereagako igogailua eguneratzeko 150.000 euro inbertituko ditugu eta konponketak egin diren arren erabat konpondu behar da Ereagako igogailua funtzionamendu hobea bermatzeko. Bizkaibizi zerbitzua arrakastatua izaten ari da eta erabiltzaile kopuruak gora egiten jarraitzen du. Gainera, gaztenek getxon bizikletaz ibiltzeko ohitura hartzea eragiten ari da. Eta ohitura hori hartzekotan gaztetan, espero dugu helduaroan mantentzea. Getxoko hainbat bide publiko oinezkontzat eta erdi oinezkontza fizikoki egokitzen ere inbertitzen jarraitzen dugu, emisio gutxiko eremuak izan daitezen, de facto. Herritarren segurtasunari begira, jarraitzen dugu udaltzaingoaren ekipamenduak etengabe berritzen, prebentzio segurtasun zaintza eginkizunetan tresnarik onenak izan ditzaten. Eta noski, aipamen berezia merezi du zalantzarik gabe 10 plaza berriak sartzeak. Eta plaza horiek aurreikusitakoa baino lehen bete dira eta horri esker polizia gehiago ditugu gure kaleetan. Gainera, prebentzioko lana indartu egiten da eskuhartze komunitarioko 2 langile dotazio berriekin. Eta noski horiek laster hasiko dira lanean gure udal plantillan. Etxe bizitzari dagokionez, birritan esan dut, eta ez dut errepikatuko, baina ñabardura bat egin nahi dut. Udal lursail bat bideratuta dagoenean etxe bizitza librera, hala heltzen zaigulako espazioen lagapenarekin, etxe bizitzak egiterako 1,5 udalarena izan behar da, etxe bizitza libreetarako eta udalak egin dezaken gauzarik onena da saltzea. Etxe bizitza libreak askoz garestiagoak direlako. Babes publikokoak baino gehiago eta diru horrekin finantzatu aldira babes publikoko etxe bizitzak eta gehiago. Horrelakoa da, hain simplea da, hori bezain simplea da, matematikoa da, ez luke zentzurik edukiko. Udal ondarearen balioa murriztea, lurzoruaren balioa murriztuz. Horrela, etxe bizitza librerako lurzorua babeserako lurzai izango litzateke eta zuzenean udal ondarea murriztuko litzateke eta edozein politika egiteko murriztuko litzateke. Beraz, eragiketa logiko bakarra da etxe bizitzak egitea eta etxe bizitza librerako lurzaiak saltzea, hori da logikoena eta horrekin, diru horrekin, babes publikoko etxe bizitzak egitea. Bestela, esan bezala, dirua sautuko genuke. Udal dirua sautuko genuke eta nik uste dut ez dugula hori egin nahi. Inork ez duela hori egin nahi. Eraldaketa digitalari dagokionez, 7 milioi euro inbertituko dira eta horrela, bai udalak, bai erakunde autonomoek zerbitzu hobea emango dute herritarrentzat. Egia da proiektuak eragiten diela zerbitzu guztiei, udal erroldari, espedienten kudeatzaileari, baina zergen eta ekonomiaren arloan izango du eraginik handiena, legegintzaldiaren amaieran prozesua bukatuta egotea aurre ikusten da eta horrela bilketa eraginkortasuna handituko da. Eta zein da gure helburua? Gure helburua da zergak ordaindu behar dituzten guztiek ordaintzea, ordaintzen dutenek gehiago ordaindu behar izateko, eta prozesu horren aurretik, zerga kudeaketako eta diruzaintzako administrazio prozesuak simplifikatzeko eta estandarizatzeko lan tekniko handia eginda, eta hainbat alderditan datu base historikoak eta zaharkituak garbitu dira, eta horretan jarraitzen dugu. Eta noski horrek emaitza onak izango ditu etorkizunean. Zalantzarik gabe, publiko orokorrari helaraztea zaila bada ere, herritarren eta udalaren arteko harremanean eragin positibo handia duen proiektua dau. Herritarrentzako ekipamendu guenei erreparatuz, dagoeneko aipatu dugu Erromoko aurreskola berria, 34 plaza berrirekin 0 eta 2 urte bitarteko aurrentzat. Horrez gain aipatu dugu belaunaldien arteko zentroa inauguratuko dela. Erromon ere bai, Foro Egoitzako 100 plaza egongo dira adinekoentzat eta 40 plaza suskidura bizitokietarako getxostar gazteenen emantzipazioa arrasteko. Horrez gain, eraikin berri bat egingo da Algortako Iturribarri udal partzelan, etxe bizitza komunitarioetarako edo gure adinekoentzako eguneko harretarako espazioerekin. Kultura eta gizarte zentro berria egongo da, eta horrek balioko du zerbitzuak emateko Zubieta auzoko herritarren harretarako bulegoetarako, eta gainera gurari etxea egingo da Getxo Andra Maria auzoan Borregero klinika zaharrean, eta Fadurako garagardotegi irekiko da. Lankidetza ezarriko da Getxoko elkarte sarearekin eta proposatu dugu gizarte kultura kirola eta merkataritza arloetako elkartekin sinatutako hainbat hitzarmenen finantzak eta hobetzea. Eta horrez gain, lehian dauden dirulaguntzen lerroak handituko ditugu eta helburua da elkarte aberastasuna babestea Getxoko bizitzako esparru guztietan.
Gure ekosistemak eta ingurumena hobetzen laguntzeko inbertsioak egingo ditugu. Besteak beste, eta musika eskolan aerotermia sistema bat instalatzeko 400.000 euroko inbertsioak aipa badaitezke ere, aipamenik garrantzitsuena egin behar zaio Getxoko biolehortze konpostatze eta bereizte instalaziorako. Urteak daramatzagu zentzu horretan inbertsioak egiten modu diskretuan izan bada ere. Zaila da herritarrei oroar bere garrantzia eraraztea, baina eragin nabarmena dute gure ingurumenaren hobekuntzan. Gure zaborretan botatzen dugun hondakin zati bakoitzaren berreskuratze unekoak nabarmen hobetzen dituztelako. Eta era berean oso eragin esanguratsua dute zerbitzuaren kostuen murrizketan. Gainera, udalari diru-sarreren iturri berri bat ahalbidetzen diote. Behar bezala tratatutako hondakinen salmentarekin. Getxoko udalbizitzako hainbat arlotan finantzatutako ekintzen eskema hau partekatu nahi izan dut, Elkarrekin Podemosek eta EH Bilduk aurkeztutako zuzenketa gehienak ez babesteko azalpen nagusia direlako. Izan ere baliabideak beti daude mugatuta eta ekintzak lehenetsi behar dira. Batez ere, udal politika batzuk bultzatzeko proposatutako ekintzen zehaztapenean dugu desberdintasuna. Horrela bada, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek berdintasun teknikari plaza berria sortzea proposatzen dute. Gaur egun bi teknikari daude plantillan, karrerako funtzionario bat eta bitarteko bat. Zer egin pilaketako administrariaren figuraren bidez. Eta gainera beste 3 daude gurari etxeak kudeatzeko kontratatutako zerbitzura bideratuta. Eta gure uste zerbitzu horrekin hobe da gizarte langile gehiago eta eskuartze komunitarioko teknikari gehiago sortzeari lehentasuna ematea. EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek hainbat jarduera proposamen egiten dituzte etxebizitzaren arloan. Egiturazko eta oinarrizko jarduera nagusia APO berriaren behin betiko onespena izango da eta jarraian etxebizitza plan berria izango da dagozkion baliabide ekonomikoekin eta dirulaguntzekin. EH Bilduk eskatzen du elkarteei dirulaguntzak areagotzea, baina aurrekontu akordioan dirulaguntzak nahikoa areagotzen dira eremu guztietan. Elkarrekin Podemosek eskatzen du espazio bat gaitzea udal hilerrian eta 300.000 euro bideratuko ditugu hilerria hobetzeko eta hor sartzen da espazio hori gaitzea jaio berri hildakoei omenaldia egiteko eta proposamen batzuk egin dituzte, baina saltokiek getxobono nahiago dute. Izan ere, zuzenketak zehazki kontsumitzailearen defentsarako laguntza juridikoko zerbitzuak entzea proposatzen du. EH Bilduk aldapa Zubietan eta Andramarin gune komunitarioak sortzeko 300.000 erabiltzea proposatu du, baina aurrekontu proiektuan jada jasota dago 1.200.000 euro Zubietako abetan emandako zerbitzuak behar hartuko dituen gune soziokultural bat sortzera bideratzeko aurreikuspena eta Getxo Andramarin bentako eraikina berreskuratu zen helburu horretarako. Emendakin guztietan aurrekontu arauari hainbat zuzenketa ere aurkeztu zaizkio, emendakin horien edukiarekin ez gaude ados, eta beste zuzenketa batzuk udalaren kontu hartzailearen aurkako txostena dutenak udala horreiak babesten ez dituela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Benito jauna, 7 minutu. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate andrea. El bloque de transición ecológica. Trantsizio ekologikoan geratu naiz aurreko esku hartzean. Horretan, aipatu dut beharrezkoa dela bidegorri bat, are eta algortarekin konektatzeko. Eta, nabarmendu nahi dut, zuzenketa partzial bat. Hori aurkeztu dugu, kreditua reserbatze aldera, berriztagarriak instalatzeko eta energia eraginkortasuneko neurriak instalatzeko. Legeak behartzen gaituelako horiek egitera udalean eta ez gaude behartuta urte batzuk barru egiteko, ez hori ze duela urte batzuk behartuta gaude jasangarritasun legeak ezarrita. Berriztagarrien presentzia igotzeko eta energia eraginkortasuneko neurriak areagotzeko ezin da dana utzi ekitaldiaren erdialdean kreditu gehigarriaren bidez egiteko. Zer ikusten dugu? Erritmo honetan eta egikaritzen den erritmo honetan oso geldogoa ez eta antzeko zerbait gertatzen da Getxo Kirolaken. Izan ere, zinkinfadurako inbertsioak salatu dugun bezala maiz, ez dira inoiz agertzen aurrekontuetan. Kronograma bat dago, inbertsio guztiekin, faduran egingo direnak, zinkinfadurarako, baina egutegi bat dago zehaztuta, kronograma bat dago, baina ez dira inoiz agertzen aurrekontuan. Eta guretzat, hori ez da modu eraginkorra gobernatzeko. Hau da, aurrekontua tresna bat da,
aurrekontua esartzeko eta jakiteko zertan gastatuko dugun dirua. Eta horrek erritmo batzuk esartzen ditu eta uste dugu hori hala izan beharko litzatekeela, bai getxo kirolaken kasuan, bai energia jasangarritasunarekin lotutako kontuetan. Eta horrez gain beste bloke bat aipatu nahi dut. Herritarrei bideratutako zerbitzuekin lotutakoa. Eta 3 neurri proposatzen ditugu langileria hobetzeko edo langileria hobetzeko arlo desberdinetan udal honetan. Eta horrela, gure helburua da, hobetzea arloen funtzionamendua eta zerbitzu batzuen funtzionamendua hobetzea. Azken finean, herritarrei eskaintzen zaizkielako horiek. Errealitatea zein da? Arlo batzuk mugatuta daude, giza kapitalean hala nahi delako, besterik gabe. Badakigu zein arlotan den beharrezkoa langile gehiago edukitzea, badakigu zeinetan dago ataskoa edo proposamenak dauden mai gainean eta ez dira inoiz egikaritzen beraz. Langileak areagotzen ez badira udalean edo erakunde autonomoetan hala da, ez dutelako nahi, besterik gabe. Presentamos una enmienda, la primera para aumentar. Guk emendakina aurkeztu genuen hirigintza arloko langileria gehitzeko guztio dakigu ze arazo dagoen hor, ezta? Eta ez 3 bat jauregiaren kontuagatik bakarrik, hori sintometako bat da, baina lizentzietan eta espedienteak ebastean atzerapenak egoten ari dira. Neurri digital edo teknologikoak aplikatuko dira, baina egituraz pertsonala falta da. Berdintasun arloan ere historikoki badakigu, gainkarga handia dutela. Eta, beraz, esandakoa. Karrerako funtzionario gehiago behar ditugu. Zertarako, azken finean horrela, politika, feminista gehiago eta hobeak egin ahalko ditugulako. Eta bestela transversalizatu izango ditugu udalaren jardun guztia proposatzen dugu baita ere, udalegoitzako langilerian laguntzaile gehiago txertatzea, arreta ratioa kontutan hartuta. Adineko pertsonak hartatzeko eta behar izana daukagu baita ere txandako betzeko. Eta kontutan izan behar dugu kontziliaziorako bidea ere jarri behar dugula, ez da horregatik esaten dugu areagotu nahi dugula plantilla hori. Etxerik gabeko pertsonen egoera hobetzeko laguntzak ere nahi ditugu lehenik eta behin, neguko aterpetzea irekitzea nahi dugu, proposamen hori hain zuzen ere osoko bilkura honetan onetsi zen gehiengoz, eta elkarte gehienek guztiek ez esatearren zentzu horretan lan egiten dutenek eskatu egin dute, eta ez dugu lertzen, baina udal gobernuak ez du hau komunitatearekin ere komentatu nahi. Esan bestala, neguko aterpetxe bat izateko. Funtzionamendu hori izango balu, pasaden astean, alarta laranja egon zenean, ekidingo genukeen, zapatuan eta oroar euriten lehenengo egunean, itxitagotea. Proposatzen dugu baita ere, 89.000 euroko partida bat, baliabide sarea arogotzeko eta aukera berdintasuna bermatzeko. Gure udalerrian bizi diren guztiei, kalean bizi diren edo kanpalekuetan gaua pasatzen dutenei. Aukera berdinak izan ditzaten. Parkingari dagokionez, hau ez da parking publiko edo pribatu aukeratzea. Azterlanik ere, ez daukagu ikusteko zertarako balio edo behar diren hainbeste plaza. Zenbat auto dauden. Ez dago daturik ez da, apartamentu rotatorioaren inguruan. Danik datu horiek eskatu nituen, berazuek proiektu hau txisteratik atera baduzue, 5 milioi euro. 3 urtetan, beste kontu batzuetan priorizatu ordez. Eta horrez gain, Gobelako parkinak 80 plaza ditu libre eta oraindik ez dakigu noiz jarriko den hori martxan. Hau da, zuek Alderdi Popularrari erosi diotzazue zuen parkinekiko ferbor hori 5 milioi
mismo sitio de Las Arenas, Aretako toki berean, en la calle Los Fueros. eta foru kalean beste bat. Decidieron sacarlo de la Aparkaleku hori erabaki zuten ota eremutik ateratzea, eta badakizue ota dela rotatibitatea hobetzeko. Orain badirudi bai hobetu behar dela hori foru kaleko parkin horretan. Baitzen, jun, mesedez. Mesedez, con los datos tengamos un poco de rigor. Mesedez zorroztasunez jardun behar dugu bai. Bueno, ezer aurretik gogoratu nahi dut egin ditugun beste proposamena, gune komunitarioak eskatu ditugu Aldapaz eta Aldramarin, eta zentzu horretan ere ondo ikusi dugu Alderdi Popularra proposatutako zubileta, eta hori babestu dugu. Lehen esan du Alderdi Sozialistako bozeramaleak ikusiko dela ze babestuko dugun Alderdi Popular aurkeztu dituen gauzen artean. Ikusiko dela ez, ikusi zan, batzordean babestu genuen. Alderdi Popularrak aurkeztutako 17 proposamen artean 6 baietza eman genion. Orduan ez da ikusteko dagoen zerbait, baizik eta ikusi da zerbait. Gero, uste dugu herri honek behar duela dagoeneko liburutegi zentral eta tasuzko bat, eta gustatuko litzaikue horretan pentsatzen hasiko bagina eta hori pentsatuko bagenu kokatzea edo Andramari auzoan edo Algortako bekaldean, ez goikaldean. Eta zentzu horretan ere interesgarria edo beharrezkoa ikusten zaigu, nahiz eta badakite aipatuko duzuen Erromoko zentro hori nagusien etxean egingo dena, baina aretan ere eguneko zentrua behar dela eta hori askotan eskatu dute, bai Erromoko nagusiek baita ere aretakoek. Zer dago gero, kirolarloan aipatu gabe utzi ditugu, egia dela igerilekuak azetuta dela, eta arloan agian igerileku berriak egin beharrean estaltzeko prozesu bat edo estaltzeko proiektu bat egongo balitz, igerilekuen erabilera handitu daitekela. Eta baita ere uste dugu herri honek merezi duela frontoi irekia zeinak jendeak erabiltzen, baina baita ere gurera pilota partiduak ekartzen duen. Ir a ver partidos de pala, por ejemplo, en Soplana, está muy bien. Sopelan egiten da esate baterako oso ondo dago, baina uste dugu Algortan merezi dugula baita ere. Hay otra enmienda Badago beste emendakin bat, que es triste tener que presentar. eta tristea da aurkeztu behar izatea. Eta da diru egotea Los carteles contra los ataques sexistas. eraso sexisten kontrako kartela jartzeko. Eta hau adostu genuen hemen, Ez da diru asko izango, baina goazen bajartzera. Behar bada beste kartel batzu baino lehentasun handiagoa dutelako, eta gero badago beste emendakin bat, batzu hietzaina gustatzen, baina iruditzen zaiguna egoera honetan erabat beharrezkoa dena. Eta hain zuzen ere Palestinar herriaren aldekoa da. Masakre osoa jasaten ari direlako, erabat injustifikatutako masakrea fascismo sionistaren eskutan. Hori da oinarria, eta gero... Claro, negoziatzeko borondatea hitz egin digute hasiera batean. Alderdi Sozialistaren partetik. Bueno, nik bileratan egon nintzen, eta borondatea zaratago ikusi nuen oso zaila zela akordiotara iristea. Hori borondate falta da, bastakit nik izan dezaket izugarrizko borondatea, baina gero ikustea zinezkoa dela. Eta nik uste dut guztiak horretan genbiltzala, bestela zuzendu mesedez. Baina bileran egon ginen okitze egitea. Ze gertatzen da, gero gainerakoari inbestetan, akusatzen dugunean, bazkenean politikoan eror gaitezkela. Guk esan duguna da, gobernu taldeari esan diogula, logela hiri bat sortu duela. Baina ez beste gauza bada zuen subkonstientzia traizionatu izena. Guk esan dugu autokonplazentzian eroria dela. Eta punto. Eta gero aipatu digute apoaren diskurtso simplistas. Eredu simplista da ikustea gobernuko etxebizitzako kontseiari entzun behar izatea Denis Itxaso esaten udalei lurzorua lagaltzaiela eta hemen ikusten dugune da saldu nahi dela. Hori kontra esan utza da. Eta lurzoru ez ari garen honetan
niri behintzat kezkagarria iruditu zait norbaite pentsatzea lurzoru bat rekalifikatzea etxebizitza publikora pasatzeko udal ondarea galtzea dela. Eta hori dela jendea pentsatzea gure ondarea jaistea dela. Eta ezinbestekoa dela. Hori horrek eskatzen gaitu, izan ere gu pentsatzen dugu etxe bizitzarako eskubidea bermatzea herritar guztiei ez dela udal ondarea galtzea. Eta etxe bizitza merkatuan esku hartu beharra dago gustatu zeinez. Gero ondo dago zate EH Bildukoak gorriegiak, erradikalegiak eta bargarela, baina mundu guztiak dio. Etxe bizitza merkatu ez da sostengatzen oinarriko eskubide batekin ikusita nola dagoen guztia. Eta hau ez da merkatuan interbenitzeko modu bat. Etxe bizitza publikoak eraikiko liratekelako bestelakoak baino. Hau horrela da. Eta Denis Itsasok esandakoaren aurka doa. Beraz, nolabait esatea, etxe bizitza saldu behar ez dela rekalifikatu behar delako eta hori dirua galtza dela, hombre, pixka bat fuertea iruditzen zaigu, Baina, bueno, igual behar bada arrarotxoa gara. Eta Manuel Gaintza aipatu denez goazen haratago. Nik uste dut, hainbatetan, 2015-2017 legegintzaldian Manuel Gaizako parkina eraikitzeaz ari ginen esan genuen baliabide publikoekin egingo zela eta zeharka, kudeatzaren aldeko bozka eman zen, eta guk esan genuen ez genuela nahi. Esto es así, se puede mirar. Entiendo que nos gusta tener que ir a rebufo de lo que presentamos a veces. Batzutan, aurkezten duguna rebufora joan bergara, baina hori horrela da. De misma forma que es cierto que la planta de compostaje es fruto de un acuerdo con EH Bildu, no así la planta de biosecado. Baina biolehorketaren testuan arediz ez da hori gertatu. El equipo de gobierno nos pareció bien, pero la planta de compostaje... Eta konpostaje plantaren kasuan urteetako atzerapenarekin doa, Eta EH Bilduren ekarpena izan zen. Eta bukatzeko. Que se va a apoyar al tejido cultural, deportivo, social. Ya he dicho que al tejido social es cierto que se le aumentan las subvenciones. Al cultural se aumentan las subvenciones de fiestas. Y lo de Dale Candela no acabo de entender si es cultural. Eta Dale Candelarena ez dakit kulturala den, soziala den edo turismokoa den. Pero luego digo, ¿y el deportivo y el resto del cultural dónde está? Porque las subvenciones se les quedan igual. Eta berdin geratzen zaizkie diru laguntzak, edo behar badagongo da aurrekontoren parte bat ikusiztuguna. Edo aurrekoan bezalaze, kreditu gehigarrien aportazio esari ginenean, orduen. Zenbakien bila guazen ez dugunen aurkitzen gero beti izaten dugu norbait, okertu dela, ez da? Eskerrik asko. Díaz. Eskerrik asko. Ni ez nintzen egon bilera honetan. Ez zaizkidala bilera hoiek inporta, ni nintzen egon. Nintzen egon, konprometituta nagoen sare batean nengoelako. Baina, gauza da, EH Bildurekin bilera bat izaten, saiatu naizela, eta zuek diozue arratsaldean izan behar dela, bestela ez dakiz zer. Nik uste dut zuen taldeko interlokutore balidorik ez duzuela. Nirean behintzat, nire lankidea egon zen, bozeramaile ordezkoa, eta ni bezain baliozkoa da. Beraz, hau bezalako bajesak? Ba ez. Elkarrekin Podemosek esandakoaren arira. Bakarri geratu zarete. Ez zara konturatu gainerako aurpegi ez? Bakarri geratu zara, eta nik ez dakit badan desezagutzagatik edo zergatik. Edo zuzenean egirik esan ez duzulako. Nik ez dakit zein den larriago arduradun publiko baten kasuan. Logikoa da, inbertsio handien kasuan, gerakinarekin egitea. Zuk zeuk esan duzulen erabili behar direla gerakinak. Bai, hori ala da. Pleno honetan horrela egiten dugu eta aurrekontura txertatu. Non dago arazoa? Badirudi gainera, gauzak ikusten dituzula ez dauden tokian. Udal egoitzaz ere hitz egin duzu. Pertsona oindegunean duen eredua guztiz desberdina da.
Beste toki batzutatik dator, okerrez banago, ez da keltxe. modelo han hecho. En fin, y luego la última mentira... Eta gero, azkenengo gezurra. opino que esta concejala se niega a hablar... Zinegotzi honek ez duela mankomunitatearekin hitz egin nahi? Gazteen harrerarako hori nondik atera duzue? Nola usartu zarete? Esta información es falsa. Informazio hau faltsua da, eta zinegotzi honek denbora luzea darama Presidenta de la mancomunidad. mankomunitatearen presidente berriarekin harremanetan. Decirle cómo podemos Esateko nola obedezakegun gure konbenioan situación de calle. gazteei eman beharreko arreta. Comunidad durante bastante tiempo ha dicho Eta denbora luzean esan dugu udalasko direla, udalasko jarri behar direla kontutan edo harremetan, fondo asko direla, concejala la que ante eta la situación invernal y de ikusita neguan gaudela en estas últimas semanas eta zein egoeratan bizi garen, presidenta de la mancomunidad y le ha convocado a una reunión junto con los equipos técnicos. Y en este momento tengo que decir momentu honetan gainera esan behar dut, bide honetik goazela. construyendo para mejorar. Entonces le informo, no sé cuáles son sus fuentes, pero desde luego Ez dakit zeintzu diren zure iturriak, baina erratuta zaude. en el turno hablando de algunas Jarraituko du txandan, emendakin partzial batzuen inguruan hitz egiten. puesto. En primer lugar, decir que si sus Eta lehenik eta behin esan behar dut, que consideran que mejorarían el presupuesto, bai, honetziten diren gauzak dira, uste dugunak hobe dezaketela aurrekontua, de hecho llama bastante la atención. Porque eta oso deigarria iruditzen zait ikustea lehen esan bezala alderdi popularrarek emendakinak egitea, me adelantaron, como ha vuelto a decir EH Bildu, van a... eta EH Bilduk esan bezala batzuk babestuko dituzue ba. Lo primero que vemos es que otro Ikusten dugun lehenengoa zer da? Elkarrekin Podemos Beste urte batez, Elkarrekin Podemosek nahi duela, dena murriztu. pues, ahondar en esa política de la que hablamos. Eta ez dugu politika horretan sakonduko. De modo que no puede votarse. Eta informe juridiko bat dagoenan kontuan ezin da bozkatu? Propuesta de subirse el sueldo a sí mismo, Bueno, ez duzu saiatu, pasan urtean egin bezala zure buruari soldata igotzen eskerrak. enmiendas parciales. Eta emendakin partzialen funtsari dagokionez. Ya está trabajando, Momentu honetan lantzen ari garen batzuk ditugu, Sarriko basoren kasua esate baterako. o la propia compra que proponen del patio del Batzoki. Edo, Algortako batzokiaren patio erostea, kuriosoa da. Lo hemos debatido aquí, que sea el Hemen eztabaidatu izan dugu. precio. Erosla jar dezala prezioa. En cualquier caso, para su Edozein kasutan ere guztion, que ampliar el tranquilidaderako jakin dezazuen, Zabala por esta vía, tiene ya una solución que se ha dotado en el PGU al que ustedes se oponen. zuek kontran duzuen PGU-arekin egin dugula lan. Zer gehiago? Hemos anunciado desde el Servicio de Educación Hezkuntza zerbitzutik duela hilabete esan dugu, zer daukagun abian. Zer gehiago, badaude gauza batzuk, udal eskumenekoak ez direnak, central que también trata EH Bildu, que entendemos que es interesante, pero que compete a otra administración. eta badakigu gauza batzuk beste administrazio baten eskumenekoak direla, eta esan bezala, gauza batzuk Eusko Jaurlaritzaren eskumenekoak dira. Bukatzeko, ikusi dugu beste batzuk, parteka ditzakegunak, Como son las relativas a la vivienda, de las cuales hay que dotan con 20.000 euros, pero no entendemos muy bien a qué van destinados estos 20.000 baina ez dugu oso ondo ulertzen, la de instalación de energía, nora bideratuta doazen hauek guztiak. de que ya se está trabajando en la mejora de la Jada lantzen ari garen gauzak dira, efizientzia energetikoa lantzen ari gara, en muchas ocasiones que no creemos que sea correcto realizar eta uste dugu kasu batzutan ez dela komenigarria de jardinería. gauza batzu planteatzen diren moduan egitea. Poliziaren armen kasua da, edo formazio turistikoarena, edo beste batzuk. Gauza batzuk ezin ditugu babestu. EH Bilduri dagokionez, antzeko zerbait esango dugu, badaude emendakin batzuk, azken finean neurri batzuei burukoa direnak, jada martxan direnak, A través del programa o la creación de un frontón en Romo, en la Sardina, Romon frontoi basortzea, eta horrelakoak. el municipio, ya les propusieron el año pasado, ya les Pasaden urtean jada proposatu ziren gauza dira, el cambio de adoquines en la salida adokinen aldaketa ere aipatu duzue, 4 de parques caninos, bueno, nuevas instalaciones, ¿no? Ya tenemos eta instalazio berria daude, ezta? 22 eremu ditugu gehi hondartzak, eta joango gara ikusten eskaeraren arabera. Badago besteren bat ere ez duguna partekatzen, beste kasu batzutan esan dugun bezala ze, inbertsio zen fondo bat sortze esate baterako,
ordainketa sistema bat sortzea, espezifikoa, hori guztia, enpresa baten kontratazioen bitartez egitea ez dugu ikusten. Eta bueno, gero jarraituko dugu hurrengo txandan. Zorrilla Lekerika jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea, bueno, jarraitzen dugu. Nivel cultural hemos llegado a acuerdos para... Maila kulturalean heldu gara hainbat akordiotara. Badaude, azken finean, udal liburutegiak eragiten dituten sistema batzuk. Eta azken finean, aipatu dugun sistemaren bitartez prestamo zerbitzu bat eskaintzen dugu. Honek adineko pertsonentzat lagungarria izan dezake, batez ere etxetik ateratzen ez diren pertsonentzat. Horrela, irakurketaren bitartez, pertsona hauek ere, nagusia direnek ere aukera izango dute liburuak lortzeko, liburutegitik. Bestalde, 2025ean, Alderdi Popularraren proposame bat gauzatuko da, karne kulturala sortuko da. Karnet hori erosten dutenak abantaila batzuk izango dituzte, ikuskizunetarako deskontuak barne, musike barrirako, Romo Kulturetxerako, Andres Isasirako. Eta gainera, lehentasuna izango dute sarrerak erosteko eta deskontuak izango dituzte antzeslanetarako sarrerak erosteko. Bestalde batetik, musike barri gaituko dugu, erabilera pribaturako espazioak lagatzeko, bilera, konferentziak, mintegiak eta beste hamagaiza egiteko. Bestalde akordio batera iritsi gara Miramar kaleko 3. fasea gauzatzeko. Bueno, gaur, ez da eguniko berena honetaz hitz egiteko, baina kontutan hartuta sarritan erabiltzen dela batez ere udan, txorro sistema asko erabiltzen dela, Aretako geltoki plazan dagoen hain zuzen ere, komenigarri iruditzen zaigu, hori bezalako gehiago jartzea gure udalerrian. Ur jokoak, irudimena bultzatzen dutenak, motrizitatea ere lantzeko. Eta horretarako uste dugu baita ere sistema bat behar dugula, erabiltzen den ur guztia berreskuratzeko. Eta Elkarrekin Podemosen emendakin partzialen kasuan batzuk jada gertzen dira gure aldeko botoarekin, reskatedra esate baterako proiektuaren kasuan. Beste emendakin batzuk, jada plangintza sartuta dauden kontui buruzkoa dira. Hau da, egia da, eta oposizioko taldeekin komentatu badezakegu da, gauzak ez daudela ondo kudeatuta, baina printzipioz partidarik ez genuke beharko dirua badagoelako. Egiteke dago eta hobeto kudeatzeke dago. Esate baterako Sarriko Basoren erregenerazioa aurrekontuetarako akordio batera iritsi ginen 2024ako, bidegorria eskatu genuen baita ere, rotatzen guruan eta hori eginda dago, edo erakusketareto berri bat ere eskatu genuen, izan ere erakusketareto berria daukagu Bilamonten, eta letrero bat dauka, eta duela hilabetetatik espazio horretan mailak, aulkiak eta kutsak baino ez daude, eta ez du funtzionatzen erakusketa areto baten modura. Beste emendakin batzuk ez ditugu partekatzen, hala ere, esate baterako eremu tentzionatuen azterlana, ingurumen eragina aztertzea gurutzontzien kasurako, kultura mahaia, kanguraje zerbitzua, edo ze sistema hobetzea. Ez zaigu partida hori gaizki iruditzen, baina kontutan izan behar dugu emendakin honetan zuek lortu nahi dozuena da, derratizazio partida murrizta, eta uste dugu ez dela komeni kontutan izan da zer nolako arazoak izan ditugun eta izango ditugun arratoiekin. Emendakin partzialen kasuan, antzeko zerbait gertatzen zaigu, eta Elkarrekin Podemosen kasuan ere, bai, batzuk kontutan hartu dira, gure emendakinen onarpenarekin, esate baterako aldapa sobietako eremu komunitarioak, teietzen gurako proposatutakoa, eta beste batzuk erreferentzia egiten diete jada planifikatuta dauden gauza batzu, esate baterako Sarriko Baso kalea berreskuratzea. Eta bestalde batetik badaude emendakin batzuk ezaizkigunak egoki iruditzen. Etxe bizitza hutzen kanona, memoria historikoa berreskuratzeko diru laguntzak, edo gurutzontziek eragindako kutsadurari aurre egiteko diru laguntzak. Bukatzeko eta aurreko eztabaidan esan bezala, zein orain esan bezala, uste dugu akordioa positiboa dela Getxostarrentzat, eta udal aurrekontu hobetuta geratzen dela gure ekarpen eta emendakinekin. Getxostarren aldekoa direlako, eskerrik asko. Uriarte jauna. Eskerrik asko, alkatorea. No estamos confundidos ninguno
ez gaude nahastea, ez gaude nahastuta diru laguntzak esaterakoan, kultura diru laguntzen barruan, jaietakoak igotzen dira eta kiroletakoen barruan sartzen dira itsasoarekin lotutakoak eta orain arte zeuden sartuta aurrekontuetan, hori da azalpena. En cuanto a la incorporación de personal, que aparece en algunas enmiendas, Langileak gehitzeari dagokionez, azpiegituretan eta iregintzan, esan beharra dago, politikoki baimena eman dela administrazio prozedura egin behar da, eta gero erabaki behar da, zeri dagokion, administrazio orokorreko teknikaria gaitzeko bi arloetara, indartzeko bertako lana, saileko lana, eta beste kategoria bat gehituko da irigintzan. Hala eta guztiz ere, bukatu behar dugu egonkortze prozesuarekin amaitzeke dagoena, amaitzear dagoena, ekitaldi honen amaieran espero dut, prozedura osoa bukatuta egotea, eta bestela, urrengo urtera begira bukatuta egongo da. Desplazatutako pertsonak, bai administrazio honetan, bai besteetan, bukatzen, egonkortzen amaitzeko eta pertsonak egon daitezen disponible, deialdiak egiteko, egin behar diren bezala. Mundu guztiak jakin behar du eta herritarrek agian ez daukate argi, baina aurten egikaritzen ari dira izendapenak prozedura guztietan, egonkortze prozedura guztietan, hau da, bitarteko administrazio publikoetako langile guztiak orokorrean bilakatzen ari dira karrerako funtzionario, oposizioen bidez, noski, eta gehiena, abenduaren 31an amaituko da, geratuko dira prozedura batzuk administrazio batzuetan egiteke, 25ko lehenbiziko hilabeteetarako geratuko dira batzuk egiteke, baina administrazio orokorreko teknikariena bukatu behar da deialdiak egiteko eta errefortzuak eskatzeko. Aurrekontu honetan hildo bat agertzen da, lerro bat agertzen da, orain arte agertzen esena. Eta zein da? 250.000 euro bideratzea lehenengo kapitulotik kontratatzeko langile desberdinak, errefortzuak egiteko eta kontratazioak egiteko aldi baterako edo eginkizunak pilatzeko. Orain arte hori estal genezakeen lehenengo kapituluko langileekin, hau da, suskidurarekin, agian langile guztiak ez zeuden lanean, esfortzu bat egin delako, langile guztiak bere lan postuan egoteko, eta lortu daia da, urte asko eskatu dituen prozesua da, eta ezin dugu ahaztu, beste garai batzuetan, krisialdi garaietan, zorroztasun handia zela, eta mugasko zeudela. Orduan, neurri asko esarri ziren, eta neurri batzuek sustituitzea eta ordezkatzea eragozten zuten, lanindarra ordezkatzea eragozten zuten, eta denbora behar izan dugu langile guztiak edukitzeko eta areagotzen ari gara, izan ere, esan dugun bezala suskidura batzuetan. Gaur egun oso estalita dago langileria, eta ez dago lekurik, ez dago aukerarik, kaudimenarekin errefortzu batzuk estaltzeko eta horregatik gehigarria den partida hori gehitu dugu azpiegituretan eta iregintzan. Bukatzen dugunean, hasiko gara deialdiak egiten arlo horiek indartzeko eta aipatu da egoitza. Egoitzari dagokionez, eskatuko nioke Elkarrekin Podemoseko ordezkariari, ez osoko bilkura honetan bakarrik baizik, eta adostasunean dagoenean orokorrean eta beste administrazio batzuekin adostasuna dagoenean eta eredugarria dela dakigunean eta desadostasunik ez dagoenean eta zerbitzua binkaina dela dakigunean, osoko bilkurako kideok ez asmatzea mesedez arazoak existitzen ez badira, ez duelako zentzurik eta udal politikaren aurka dagoelako. Defenda dezagun ondo egoitza eta ez asmatu arazoak ez dauden lekuetan. Politika arazoak ez dauden lekuetan asmatzearen artea da, baina saiatuko gara hori egiten, saiatuko gara arazoak konpontzen eta ez asmatzen. Aurrekontu aldaketei dagokienez beti esaten dut, ez dugu inolako konplexurik, bai talde teknikoa, bai talde politikoa. Biok erabiliko ditugu beti arau guztiak eta neurri guztiak, finantzatzeko, finantza daitekeen guztia. Soberakin gikuntza, zorraren erabilera, soberakinarekin ordeztea, aurrekontuak behar dena, beharrezkoa dena. Azken finean administrazio prozedura bada legala da, araudian aurre ikusten da eta egin behar dena da, horiek erabiltzen jakitea eta bateragarri egitea egin nahi denaren finantzazio guztia. Ez gara eskizito jarriko garbikeriarekin, araudi garbikeria da. Agian batzuei hobeto iruditzen zaie dokumentu batean jasotzea da, gero esaten dute hobe dela inbertsioak egitea naiz eta gure eskumenekoa ez den. Eta hori bada larria. Beraz, guk foru araua aplikatzen dugu, errespetatzen dugu erabat, baina
eskuragarri dauden neurri guztiak erabiltzen ditugu, ez gara erosoak izango, saiatu behar gara gauzak ondo egiten, saiak diren arren, finantzatu ahal izateko, finantzatu behar den guztia, eta diru sarrerei erparatuz, Hay una situación normal. egoera normala dago, Estaríamos proponiendo. eta egoera normal batean, proposatuko genuke KPI-ra eguneratzea. No se ha propuesto. Ez da proposatu hori, ez da proposatu KPI-ra El egokitzea. ayuntamiento está en un proceso de transformación Hala, digital. eraldaketa digitaleko prozesu batean gaude murgilduta, oso potentea da prozesu hori, eta lehen aipatu dut. Horrek nabarmen eragingo dio biltzeko gaitasunari. Todavía hay Oraindik ere, que se nos escapan. zergadun batzuek ies egiten dute, eta hori gertatzen da administrazio guztietan. Nuestras bases de datos Hala, gure datu base batzuk eta prozedura batzuk, que tenemos sobre eta tresna batzuk, no nos permiten zarkituta daude. Hau da, ez digute aukerarik ematen, ciencia recaudatoria. bilketa eraginkortasuna erabatekoa izan dadin. Procesos, lo cual Prozesu guztiak eginda daude, eta horrek lagundu izan du iraganean. un enorme esfuerzo. Eta egiten ari da, esfortzu itzela, Las bases de los contribuyentes, zergaduren baseak hobetzeko recuperarlas en eta definitiva, betearazlean berreskuratzeko. de listar y de realizar una depuración Amaitzen ari gara zerrendarekin, de todas esas bases de datos datu base guztiak hobetzen ari gara momentu honetan, con las nuevas eta autorizaciones de transformación digital. eraldaketa digitaleko azkenengo esleipenekin funtzionatzen hasten garenean, ikusiko da, udal honek Eficiencia recaudatoria. hobe dezakela bere bilketa eraginkortasuna. Zergak handitu gabe, gure egoera berezia delako. Digamos que tenemos Zor digitalean hobetu behar ditugu gure prozedurak eta onartu behar da, aitortu behar da. Horregatik inbertituko ditugu 7 milioi euro horretan. Eta gainera partekatuko dugu hori hemen, partekatu dugu osoko bilkura areto honetan, eta herritarrek bizi izan dute, izapide bat egin nahi badute ogasunarekin, zaila izaten da, hori konpondu behar da, eta horrek zer eragingo du. el pequeño porcentaje, pero que en cifras tan grandes como los ingresos municipales, que significa mucho, que se nos, Udal diru sarrerak asko areagotuko dira, ya voy terminando, eta bai bukatzera que noa. se nos escapan, Batzueki ez egiten digute, la eficiencia recaudatoria en eta horrela esan bezala, 3%, 5% betuko da diru bilketa. Eta gure diru sarrerak 1.000.000 euro baino gehiago areagotuko dira horrekin guztiarekin. Eta nik uste dut hori garrantzitsua dela nabarmentzeko. Benito, jauna, 3 minutu. Sí, gracias. Eskerrik asko alkate anderea. ¿Cuáles son las demandas de Esango dut, zeintzuk diren hezkuntza komunitatearen premiak udal gobernuaren arabera ematen du danak daudela jasota aurrekontu hauetan. Su detektoreak, hau da, de incendios, suteak prebenitzeko legea, betetzea, eskailerak margotzea, de aguas, bierteaguas bat aldatzea, que Sabra también? ate bat irekitzea kanpora, barrura irekitzeaz gain. Benetan horiek dira hezkuntza komunitatearen eskaerak gure udalerrian. Ematen du ez duzuela asko hitz egiten eskola komunitatearekin. Contabilizando los Izan ere, 45.000 euros que 755.000 euro horiek zenbatuta, inbertsio bezala proposatzen dituzue horiek zentro publikoetarako aurrekontu honetan, que son 14 centros. 14 zentro publiko dira. Hacemos una división. Beraz, zatiketa bat egiten badugu, Sale a 53.000 euros. 53.000 euro dira zentro bakoitzeko. Bastante escaso. Nahiko eskasa dela esan dezakegu. Hiru inbertsio besterik ez 50.000 euro baino gehiagokoak. Zer esan nahi du horrek? Horrek esan nahi du inbertsioa ez dela existitzen. Besterik gabe egingo dira konponketak, txapata pintura, margotuko dira eskailerak, aldatuko date bat hemen, bierteaguas. Hori ez da inbertitzea. Hori ez da inbertitzea hezkuntza publikoan. Nahi duzuen bezala izan da dezakezue, baina 53.000 euro. Ez da inbertsio bat. Zer nahi dugu? En este presupuesto es Aurrekontuan jartzen duguna da, hezkuntza zentroek esaten dutena, joan den larun batean Gasteizen komunikatu bat una escuela pública en alde, argitaratu zuten, eskola publikoaren alde, manifestu bat egin zuten eta eskatu zuten aurrekontu publikoa eskola publikoetarako. para la escuela pública. Eskola publikorako aurrekontua eskatzen dute gure herrialderako, Euskadirako. El compromiso lo plasmamos. Har dezagun konpromisoa guk, konpromisoa hartu dugu, eta ez esaten baduzue, zuen lehentasunak dira. Noski. Se me discute la necesidad Eztabaidatzen da, aurreskola. beharrezkoa den edo ez beste aurreskola bat. Beno, Aurreskolas, insisto, sigue siendo bi aurreskola edukitzea municipio 75.000 eskasa da, oraindik ere, 75.000 biztale dituen udalerri honetarako kontuan hartuta bere zabalera. instalar en las viviendas de abajo de la calle Sarriko Baso, Herriko Baso kaleko etxe bizitzetan, suban a la aurreskola de esaten zaie, egun sentiako aurreskolara joan behar direla 25 minutu, oinez Google Maps erreferentziatzat hartuta. Ez esan, bi aurreskola bat Romon eta bestean eguri nahikoa direnik. Lo único que me alegra es que Posten naiz, besterik gabe, ziur naizelako eta ziur nagoelako, urte batzuk barru, onartuko duzuelako, falta otra aurreskola beste aurreskola bat beharrezkoa dela, para la zona de Andramari y al
Andra Marin eta Aldapasen. Aurten onartu duzuen bezala, beharrezkoa zela beste aurreskola bat, Romo areetarako denbora gortzen zait, eta ez dut denbora galdu nahi. Provokazioetarako ez dut erantzunik eman nahi. Oso erraza da erantzunak ematea. Esaldiak asmatzen direnean edo nik esaten dudana asmatzen denean. Aukera galtzen da, aurrekontuak benetan erantzuteko premiei, udal honen premiei, mila esker. Rodríguez jauna. Yo no pensaba hablar, pero claro, como... Ez nuen hitz egin nahi, baina leporatu digutenez egin ez dugun zer esango dut. Eta hitz egingo dut. Nik esan dut, sozialisten arduradunak esan duela ez dagoela asmorik negoziatzeko, baina guk egiaztatu dugu ez dagoela akordiora heltzeko benetazko asmorik, eta hori esan nahi izan dut. Guk ez dugu inor mespresatzen, ez ditugu sozialistak mespresatzen, ez dugu uste gehiago edo gutxiago direnik. Eta, hala izango balitz, ez genuke horrela jardungo. Hala, ordutegi asko eman zizkiguten nik egon behar nuelako. Ulertuko duzue, guk egiten dugu lagun antolakuntza kontsultatu gabe, baina kontsultatu badugu urrengurterako, abizatu. Horrela, esango dizuegu nola kudatzen ditugun gure udalgaiak, gure taldearen barruan, bai, proposamen asko egintzen dituzten, eta bai, egia da, guk ere egin genituela proposamen asko, ordutegi proposamen asko. Lehenbiziko ordutegi proposamena ezin izan zen egin, nik ezin nuelako, baina bigarrena ez zen egin, zuk ezin zenuelako, eta azkenean esan zenuen egongo zinela, eta zinen agertu. Hortik aurrera, besterik gabe esan nahi nuen ez dela egon negoziatzeko asmoan dirik. Gero bakoitzak bere disponibilitatea dauka, negoziatzeko ordutegia sari naiz. Bere lana hemen dago, baina nire lana Gasteizen dago. Zure lana hemen dago, eta nire Gasteizen, eta ez naiz soldatetan sartuko, baina ez duzu ulertu zer esan dudan. Eta ez nau harritzen horrek. Kontra bozkatuko dituzuen proposamenak aipatu ditut, eta nik ez dut alde bozkatuko. Iazkoak dira. 24ko aurrekontuetarako proposamenak dira, klaro. Horrelako eztabaida ikusten dugunean pentsatzen dugu, non dago seriotasuna? Esan denean. Horrez gain, ezin ditugu banan bozkatu PPko proposamenak aldaketan daudelako eta irizpenean txertatu direlako. Eta bukatzera noa, asanduz beste kontu bat. Askotan aipatzen dira beste udalerri batzuk, gu gobernuan gaudenak, eta hitzaldi hori esaten da. Eta mankomunitateaz hitz egingo dut, detaile batzuk osagarriak direnak emateko. Sozialistak esandakoa, osatzeko egia da, bilera bat egon dela online, egia da, bizita bat egin dela, sopelara, zeinean ez den egon sozialisten bozeramailea. Eta horrez gain, mankomunitateak proposatu du neguko aterpea irekitzea hilabete gehiagotan, eta horrez gain, egia da, Getxoko udalak esan duela, nahiago duela, jarraitzea oraingo hitzarmenarekin. Eta horrez gain, egia da, mankomunitateak aurrekontu batzuk egin dituela, garatzeko prozesu integrala, San Nikolaseko elizan, ez dut gogoratzen orain zehazki izena, baina hori hala da. Egia da lankidetza dagoela erakundeen artean, egia da hemen hasten dela duela urtebete gobernatzen dugula mankomunitatean, ez genuen hori egiten lehen, baina orain bai gobernuan gaude Elkarrekin Podemosekin. Lehen zuek zeundeten gobernuan, beraz, gauzak ondo kontatu eta diren moduan kontatu. Diren moduan kontatu eta ulertzen dut 24ko proposamenak ez bozkatzea, ulertzen dut. Andrea? Alkate Andrea. El portavoz del Elkarrekin Podemos... Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan du bulgar naizela, gaztelaniaz, ez da ezer gertatzen. Entrañablea dela uste dut orain. Donerreker ematen du, Paco Martínez Soriaren antza dauka, eta oso pertsonaia entrañablea da nire ustez. Beraz, geratuko naiz esandako horrekin. EH Bildu. Nondik atera dugu? Borondate faltaarena. Osoko zuzenketa egin duzue, aurterengo aurrekontuetan osoko zuzenketa aurkeztu duzue. Hitzez hitz irakurtzen ari denez, ezin dugu itzuli, barkatu eragoztunak. Ha mostrado voluntad de negociar. La actitud que ha mantenido no ha sido a nuestro juicio la adecuada para construir nada. Y continúa. Por eso he respondido a eso, más que nada. Vale, pero bueno, yo, igual es porque estamos ya cerca de Navidad, quería acabar después de este pleno pues un poco... Gabona kurbil daudenez, borondate hobearekin amaitu nahi nuen osoko bilkura. Esan dizuegu, ez geundela ados,
gauza batzuekin, emendakin batzuekin ez gaude ados sustapen ekonomikoaren arloan, eta uste dugu ez dutela funtzionatu, baina ez da sinesmen bat, besterik gabe. Izan ere hori egiaztatu dugu, zuek entzun duzuen bezala, hori egiaztatu dugu arloko teknikariekin. Hala eta guztiz ere, eskua luzatzeagatik eskerrak eman nahi dizkizuegu. Egia da, erronka asko ditugula etorkizunerako, eta horregatik eskerrak eman nahi dizkizuegu. Emendakin batzuek zalantzak sortu dizkigute. Zehazki, Algortako etorbideko trafikoaren asuntoa konpontzeko badakigu, gune hori estua dela bi norabidetan, ondo legokeela konponbide bat ematea. Eta nik uste dut talde guztioi gustatuko litzaigukeela. Eztabaida eduki dugu osoko bilkura areto honetan, eta denok dakigu horrez gain ez dela erraza. Erraza izango balitz, erantzun teknikoa izango genuke jada. Hala, bi sarbide nagusi dira, eta baliteke horietako bat ixteak aurrekoa edo bestea kolapsatzea Euskal Herrikoa. Hori oinezkoentzako bihurtuko da, eta horrez gain, gehiago aztertu behar da erabakia, implikazio asko izan ditzakelako. Ez dira gauza errazak, laburbilduz. Ez dugu denborarik, emendakin guztiak eztabaidatzeko. Baina kontuan hartu behar da, udal aurrekontua eta legegintzaldi plana bere bizikoak direla. Legegintzaldi plana da gure ibilbide horria eta gida da gure gobernu ekintza zuzentzeko lehentasunak esartzen dira, proiektuak zehazten dituzte denbora tarte zehaz baterako. Eta horrek ez du esan nahi proiektuak egin behar direnik edo aztertu behar direnik ekitaldian, aurrekontu ekitaldian interesgarriak direnak, noski? Baliabide publikoak eraginkortasunez erabiltzeak behartzen gaitu lehen estera. Hala, 127 milioi euroko aurrekontu honek ekintza asko ditu, eta horien artean sartzen dira gauza interesgarri asko 25erako, eta aprobetxatu nahi dugu txandaren amaiera, eskua luzatzeko oposizioko taldeei. Negoziazioaren aurka egon dira, baina saiatu behar gara hurrengo urteko aurrekontuetarako negoziazio aukerak aurkitzeko. Mila esker. Uriarte jauna. Eskerrik asko. Bakarrik, zoriontzeko aurrekontuak aurkiko dugu, eta horri garrantzia eman behar diogu, garrantzitsua direlako, eta hori bakarrik. Ni posik, posik irtengo naiz osoko bilkurretatik, eta egin den lanari esker, batez be a todo el personal técnico que batez ere langile tekniko guztiei, hemen ez daude ikusgai, baina aurrekontuak eraikitzeko eta gero emendakinak aurkezteko bere bizikoak dira. Onartzen ez direnak aztertzeko ere bai bere bizikoak dira, beti esaten dut. Baina onartzen ez direnak ere, ez ditugu hasten kontuan hartzen ditugu, eta gero batzuetan bai esaten da, martxan jartzen dugula horietakoren bat. es una cuestión de prioridades, algunas no se pueden acometer. Lehentasun kontu bat da. Batzuk egin daitezke orain, edo gerora, edo beste aukera politiko batzuk izan ditzakete horiek etorkizunean. Zentzu horretan, mezu positiboa, negoziatzen jarraitzeko, negoziatu beharreko gainerako alderdiak. Eta esan bezala, zoriontzeko modukoa da. Bost taldeok zoriontzeko moduan gaude. Ziurazki batzuk ez zaudete ados publikoki ez duzu esango, baina ziur nago modu pribatuan posik zaudetela. Eta aurrekontu honak direla pentsatzen duzuela, horrekin geratuko naiz ni. Eta bihar? Karregaz hemen beste pleno batean, eta aukera ukiko dugu hor, zoriontzeko gabonak eta guzti hori. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz, enmendakinak bozkatzera pasatuko gara. Hasiko gara Elkarrekin Podemosen enmendakinetatik. Lehenengoa, bai? Lehenengoa alde, Elkarrekin Podemos, kontra, Partido Popularra, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bigarrena alde, Elkarrekin Podemos, kontra, eta EH Bildu, kontra, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hirugarrena alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontra, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Laugarrena alde. Barkatu, gauza bat, gutxi horrela, zetu inora, baina liatu gara hirugarrenean. Errepikatuko dugu. Bai, bauzu bai.
errepikatuko du. Hirugarrena alde, Elkarrekin Podemos kontra, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Laugarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Seigarrena alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Zazpigarrena alde, Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, EH Bildu. Zortzigarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bederatzigarrena alde, Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, EH Bildu. Hamargarrena alde, Elkarrekin Podemos kontra, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, EH Bildu. Hamaikagarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, Partido Popularra, PSOE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamabigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamairugarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamalaugarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamabosgarrena alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamaseigarrena alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamazazpigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Hemezortzigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hemeretzigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hogeigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hogeita batgarrena alde, Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, EH Bildu. Hogeita bigarrena alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hogeita hirugarrena alde, Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa kontra egin duzute? Kontra ere, EH Bildu kontra. Hogeita laugarrena alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra,
PSE, Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea 25. alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea 26. alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea 27. alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea 28. alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea 30. alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea 31. alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea 32. alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, PP, Eusko Alderdi Jeltzalea 34. alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, PP, Eusko Alderdi Jeltzalea 35. alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea 36. alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta orain EH Bildun zuzenketetara pasatuko gara. Beraz, lehenengoa, alde, EH Bildu. Kontra, Elkarrekin Podemos, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bigarrena, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Hirugarrena, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Laugarrena, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bosgarrena, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Seigarrena A, daukat hemen jarrita, bai? Seigarrena A, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Seigarrena B, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Zazpigarrena, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Zortzigarrena, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Behatzigarrena, alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamargarrena, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamaikagarrena, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamabigarrena, alde, Elkarrekin Podemos, EH Bildu kontra, PSE, Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. Hamalaugarrena, alde,
EH Bildu kontra, zue bai, eta Elkarrekin Podemos alde. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea 15. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea 16. Alde, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioak Elkarrekin Podemos. 17. Alde, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioa Elkarrekin Podemos. 18. Alde, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioa Elkarrekin Podemos. 19. Alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PSE, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. 20. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. 21. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. 22. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 23. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 24. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. 25. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 26. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 27. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 28. Alde, EH Bildu. 28. Alde, EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioak Elkarrekin Podemos. 29. Alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 30. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 31. Alde, EH Bildu, Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 32. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 33. Alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 34. Alde, Barkatu, 34 alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 35 alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu, kontra, PSE, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 36 alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu, kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 37 alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. 38 alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 39 alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. 40 alde, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 41 alde, Elkarrekin Podemos EH Bildu kontra, PSE Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. 42 alde, EH Bildu kontra,
PS Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa. Elkarrekin Podemos. 53 alde. Elkarrekin Podemos eta Bildu kontra. PS Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 54 alde. Bildu kontra. PS Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa. Elkarrekin Podemos. 55 alde. Elkarrekin Podemos eta Bildu kontra. PS Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 57 alde. Elkarrekin Podemos eta Bildu kontra. PS Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra, Eusko Alderdi Jeltzalea. 58. Barkatu? 56 ez da onartzen. 56 hemen daukat. Hemen 56 reforzar las subvenciones de los clubes deportivos. Hori da desfavorable esaten du interbentzioaren, kontuartzaitzaren informeak. Bale, 58an gaude orduan. 58 alde. Elkarrekin Podemos eta Bildu kontra. PS Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 59 alde. Elkarrekin Podemos eta Bildu kontra. PS Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 51 alde. Elkarrekin Podemos Bildu kontra. PS Euskadiko Ezkerra, PP eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 52 alde. Elkarrekin Podemos eta Bildu kontra. PS Euskadiko Ezkerra, Partido Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honekin zuzenketen bozketak amaitzen ditugu. Eta orain bai proposamenaren bozketara pasatuko gara 2025 urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behinkorako onesteko proposamena. Proposamenaren alde, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, Elkarrekin Podemos eta Bildu. Abstentzioak, Partido Popularra. Honez beste onartua geratzen da aurrekontua eta honez beste amaiera ematen diogu aurrekontuen udalbatzarrari. Eskerrik asko guztiei.